Egun on guztioi bereziki atzo, San Juan egunez, parrandan ibili zinetenei, egun gogorra gaurkoa, Goizean irratira bidean parranda usain ederra zegoen, kaleetan. Eta ez dizuet gezurrik esango. Inbidia pixkat ematen du. Tira, eta egunon baita ere igandea mendian gora ibiltzeko probestu duzuen ontzat. Udara iritsi da eta horrekin domingeroak kalera atera dira ere. Dabiltza, itxasoaren harimak dakar gainean bitxa. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez pazaititza. Mundua dantzan jarriko nuke jainkoa banintza. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez pazaititza. Gaurko egunez, duela 20 urte zendu zen Imanol Larzabalgoini. Ezagunagoa Imanol izen soiaz euskal abeslaria. 1964an hasi zen kantatzen eta lehen diskoa Michel Etxegarai ez izenaz atera zuen frankismo garaia zelako. Magnetofoi alemaniar batean grabatu zuten Antiguako parrokiako sotoan. Grabatzailea Jesus Mari Muñoa izan zen, txaflis moduan ezagunagoa. Geroxeago, Segoviako kartzelatik ihes egitea lortu zutenetako bat. 10.000 ale saldu ziren aste batean eta hartutako diru guztia preso politikoei eman zitzaien. Disko arrakastatsua izan zen herri irratian garai hartan entzunenetakoa. Baina Imanolek 1971an alde egin zuen Frantziara. Maiatzean iritsi zen Baionara, Ziburun etxe bat hartu zuen bizitzeko Txorikanta izenekoa. Izen egokia abeslari baten etxe izateko. Egon nuke. Dolirri gabe orainitara, otoitzen naitistan bat utzinezak, ene azkena diuen editera. Hori bera da denen historia, heriuak bardintzen handitxipiak, zen ilusio nebat bera da, lirren gaineko. 1973an Imanol Parisa joan zen bizitzara. Paris orduan 78ko maiatzaren sukarra joanxe, gaur baino Parisago zen. Idazle eta intelektual ezkertiarren bildoki zen, musikari eta abeslarien antzoki, sentikortasunaren abia, askatasun ideien pasealeku. Eta bertan ezagutu zituen Imanolek Elisa Serna, Juliet Greco, George Brassens, Leo Ferre, George Mustaki, Colette Magny, Mikis Theodorakis. Aurrerago 1977ko amnistiaren ondoren Euskal Herrira itzuli zen eta kantari segitu zuen. Euskal olerkari askoren hitzak musikatu eta kantatu zituen. Jon Mirande, Mikel Arregi, Koldo Izagirre, Xabier Lete, Juan Mari Lekuona idazleenak besteak beste. 2004ko ekainaren 25ean hiltzen, Orihuelako erietxean, Alakanten, odol isuria eta bihotzekoa jasan ondoren. Prest zituen sehaska kantuak grabatu zituzten Imanolen gertuko hainbat kantarik eta musikarik. Rock and roll in a world, izan gira Euskal Herri rock and rollin'. Izan gira Euskal Herri rock and rollin'. Gaia heltu denin adiskidiekin juten gela bestan gara. Gaia heltu denin adiskidiekin juten gela. Guazen Euskal Abeslari batetik bestera, gaurko egunez jaio baitzen Jon Maia Soria bertsolaria, Euskal Abeslaria, idazlea, itzultzailea, dokumentalgilea, showmana eta gauza gehiago. Zorionak, Jon? Bertsolari moduan 4 aldiz iritsi da Euskal Herriko txapelketa nagusiaren finalera, azkena 2009an, halaber irakasle lanetan dabil edo ibili da, hainbat tokitan, baita euskara irakaslea ere. Gaur egun kantu bat gara proiektuarekin murgilduta dabilen arren Albaola Itsas Kultur Erakundeko komunikazio arduraduna ere izan da. Eta aipatzekoa da horren baitan Quebecera egindako bidaia kontatzen duen dokumentala. Non geratzen den denbora, non ez dagoen arnas biderik, non ez goazen inora, non oiukatzen hurbiltzen garen, erraldoiaren ondora. Igo nazazu nire mendira, zure gailurretik gora.
Begira, Albaola aipatu dugu eta gaur ekainako 25 itsasoko jendearen mundu eguna da. Nazioarteko itsaserakundeak IMOK 2010ko Manilako konferentzian erabaki zuen egun hau sortzea. Langile ez ezagun hauei omenaldia egiteko. Eta itsasoarekin jarraitzeko, gaurko egunez, 1997an hil zen Jacques Yves Cousteau, frantziar itsas gizon, militar, esploratzaile, ekologista, dokumentagile, zientzialari, argazkilari eta ikerlaria. Toma. Uretako birika asmatu zuen, urrazpian aire tuturik gabe arnastu ahal izateko. Tresna horren bidez, ozeano aztertu zuen eta haren sekretuak azaleratu zituen. Benetan interesgarria gizon hau. Goazen historiako beste izen garrantzitsu batekin. 1937ko ekainaren 25ean, Esteban Urkiaga Basaraz, lauax eta idazle, poeta, kazetari eta politikari abertzalea fusilatu zuten frankistek. Euskal Armadako prentsa arduradun gisa Le Petit Gironde egunkariko kazetari bati Gernikako bombardaketaren ondorioak erakustera zijoala atxilotu zuten. Agur Euskadi, jaunak naroa, aberri eder argira, neure negarrak jario neuzan, zeure mendiai begira. Edermin betiko moskortu nedin Gauzadanetan dakusak barretak kanten prisean Baiuat soin gazte honen lorea Entzunik edan daidan neurri barik Baina tira, utz ditzagun efemerida kalde batera eta ekin diezaiogun gaurko gonbidatuak aurkezteari. Marrator gaur. Ate irekiak egitasmoa ezagutuko dugu, Ander Elordu eta Amaia Azpeitiarekin, 50 bat gazte Ipar Amerikar egonaldia egiten ari dira Euskal Herrian. Izortze Santin Gomezekin ikasturteko azken zientzia klasea izango dugu. Zilantroa, COVID iraunkorra eta probiotikoak izango ditugu izpide. Ze osagaiak, errezeta goixoa. Maialente jabide ere gurean izango da, kontu kontari. Esan digu, badakiela nondik hasiko garen, baina ez dakiela nola bukatuko dugun, eta honek arriskoa esan nahi du. Eta arkakusok konbentuak, monjak eta horrelako kontuak ekarriko dizkigu. Nik uste dut oposizioetako azterketarekin nazkatu eta ofizio berri bat topatu duela. Arkakuso monja, hori ikusteko litzateke. Esan bezala, egunon parranderoei gaur ekainak 25 ditu, asteartea da, eta hau bigarren kafea da. Zuekin Julen Goikoetxea hor begoza. Egunon. Egunon. Eta zuekin Aritz Alkubila Tamaio, egunon. Egunon. Aspaldiko. Aspaldiko partez, bai. Eta zuekin Goi hori Zeizarandia.
Sabrina Carpenterren espresso kantuarekin emango diogu hasiera saioari, gaur kafe makina jota fuego da bilelako, gaur Euskal Herriko txoko askotan, ajea agerikoa da. And he won't stop calling when they act this way. I know I got him. Too bad your ex don't do it for you. Walked in and dream came true for you. Soft skin and not perfume for you. Goizak 10:04 ditu, bigarren kafearen 800 eta 9. saioa da, ekainak esan bezala 25. du, eta gu hemen txegaude 3, baino txatean gehiago. Every night, oh, is it that sweet I guess so. Say you can't sleep, baby, I know. That's that me espresso. Move it up, down, left, right, on. Switch it up like Nintendo. Say you can't sleep, baby, I know. Begira hemen adibideetako bat txatean jarri dugute, ni Segurako plazan ibili nintzen dantzan. I'm working late, 'cause I'm a singer. Oh, we look so cute, wrapped around my finger. My twisted humor, making laugh so often. My honey bee. Eta Indioker hemen hasi da, hemen txantxetan, brometan, ziria sartzen, beraz, Indioker ignoratu egingo zaitut. Nik ez, txoin, a ber, Goiuri, osea, ondo, nahi ez duzune irakurtze hori eta horrelako zentsura aplikatze hori ez, hori ez. Ni. Indiokerrek esan du, beno, justu, Julenen txoritxoak salbatu zaituzte. Gaurkoa naiz eta Goiuri askotan bezala, gogo gutxikineon, 17,1 emango dizuet. Generoso nabil, bai Indioker, generoso zabiltza, eta garbi esan da, gaurkoan koreografia salbatu duena izan da, ezjakintasunak ematen duen ausardia, neurri gabeko ausardia hori. Eta beste komentario bat ere egin du, txatean bi gaude, ez ge askoz gehiago, jiji. Ba, venga, txat hori animatzen dugun pixkanaka. Izango nuke? Say you can't sleep, baby, I know. That's that me espresso. Eta animatzeko, gure maite dutak elkarra banatuko ditugu zuekin. Julengo igotxoar begozo, zer maite duzu? Bi gauza. Txirrindularitzaz gain. Txirrindularitza ere, bai, larun batetik aurrera Frantziako turra. Zelako turra berriz ere, eskerrak turra. aurten ez dela mendi Baina, pasatzen. lasterketa kontatzea bezain ederra da, aurreko asteko prestaketa hau, ze txirrindulari datozen, norrez, etapak begiratu, eta hori ere gauza ederra da. Bueno, nahastu gabe, bai, esan, arkatu. Ze txirrindulari datozen, zerrez, zer da, hau musika jaialdietan bezala, jazaldira zein datorren aurten? Gaur, Frantziako turera nor datorren? Bai, kontua da jazaldira nor datorren, jazaldia uztailean bada, urrian jakiten dugula aurreko urteko urrian, eta gu hemen ibiltzen garela, ipurdi estu eginda azken astean, nor datorren, nor ez datorren, baten palmaresa begiratu bestearenak, eta horrelako azpiko lanetan, eskutuko lanetan, gero, alik eta kontakizuen osoenak egin alizateko. Pogatxar etorriko da? Badator Pogatxar. Eta landa? Etorri, badoa, esan dugu, ezta? Badoa. Ez nola, naiz irratian egiten duzuen turran, nire sentsazioa da, Ona etortzen direla, Nuen ibiltzen direla, bueltak, txirrindulariak, bai. Elkarrizketatzera. Landa ere, bai, Ebenepulen zako lan egitera xira batean, baina akaso Ebenepulen hortik ere amaituko du. Adierazpen, interesgarriak. Bai. Ez da ona Mikel Landaren sufle hori gotzea, oza, beti Mikel Landaren inguruan egiten diren jaipoiek edo sortzen diren jaipoiek, eta gero beti Mikel Landa izaten da decepzioa, oza, errespetu osoz barkatu, barkatu. Landismoa ala hil. Ja, landismo edo barbarie, baina eske betiko historia da, eta. Asko gustatu zait, ez da ona Mikel Landaren suflea igotzea. Hori, erosi egingo dizut, esaldi hori. Tira, zein dira zure bi maite dut horiak txirrindularitzaz gain, Julen, barkatu? Batetik, saio hasieran aipatu dudan hori ez, parranda ostean herri bateko kaleetan egoten den posparranda usain edo giro hori, gaur goiz xamar, tortzen garagu, irratira, dena esaten hasita, goiz xamar, parranda egon den herri bat kontuan izan da. Eta hortxe, kale garbitzaileak, lanean ari dira, merkatariak ere, gaur aste artea da, eta azkenean beraien negozioak, saltokiak, tabernak eta dena delakoak ere zabaldu behar dituzte, eta hor sortzen da. Nik ez dut ikusi, esan didate, ikusi dituzuela zuek, oraindik ere erretiratu gabe zebiltzan
pertsona batzuk, pena mandiz, azkenean paisaje hori edo osatzeko pieza garrantzitsua da, gaupaseroa. Ez duzu ikusi gau paseroa? Ez dut ikusi, bueno, ez diot tankerarik eman behintzat, jendea nahiko txukun ikusi du jantzita eta arropa garbiekin, eta pentsatu, hauek oetik ekiberrek egongo dira. Hemen kale bazerrean badago kafetegi bat, Tolosako Ezeiza kafetegia, bakizu ezaguna da teiak eta zigarrilloak eta egiten dituztelako, bertan terrazatxo bat badaukate, eta terrazatxo horretan atzoko arropagarekin jantzita, kuadrilla dotorea zegoen gaur goizeko 8:30 aldera. Lotxagabeak. Hori, maite dut hori, herri batean egoten den posparranda giro hori, elkartzen dira ez, herriari bere normaltasuna eman behar dioten elementua, izan kale garbitzailea, gorrarendik ere kale garbitzailea pasa ez diren lekuetan ikusten dira, edalontzire eta botileren batzuk, parrandaren lekukotasuna erakusten dutenak, eta egoten da kalean, kale garbitzaile botatzen duten produktuaren usain hori, eta alde bat, maite duz, enbidia puntu bat du esaten duzu, baten bat ibilidek earki asko, hemen gaur gauean, gu lo geunden bitartean. Baina, beste aldeko ere iritsiko da. Guk ere ingo dugu parranda, eta baten joan beharko dugu lanera. Urrengo gunean. Hori bat. Ados? Eta bestea da, maite ditut azken orduko planak eta espero gabe iristen direnak. Egia esan, iragan asteburuan, ez neukan, beste munduko planik, eta ostiral iluntzean azken orduan, proposamen bat egin zidaten, larun batean, txakolindegi bat bisitatzera joateko, sekula izan gabe nengoen, eta beldur puntu bat ere banion. Enaiz sekula egon txakolindegi batean, baina inguruko guztiek esan didate, zeharo arriskutsua dela. Baina, esango dizut. Niri mito bat erori zaitor, nik ere beldurra nuen, jendeak esaten zuen, sekulako melokotoiak harrapatzen dira txakolindegian, ez dakizer, pentsatzen duzuk. Hor ere, dana bezala, neurriaren araberako izango da, nola ibiltzen zarenaren araberakoa. Eta baketari inguruan ibili ginen, eta goizean ere mendibueltatxo bat egin genuen, gero txakolindegira joan, eta niri arreta edo atentzio gehiena dituzidana, ze alde dagoen, botilatik edan edo txiritik edan. Ara? Txirikoak arrisko handia daukaz, ura bezala sartzen da, eta zu zure buruari frenori jartzen ez badiozu eta ez baduzu tajuz jaten, harrapatu dezakezu aipatu dugun melokoto joietako bat. Baina ederra izan zen, eta gainera hori, ostirari iluntzean bapatean sortutako plan bat izan zen, gonbidapen jaso nuen, eta maite ditut, horrelako planak ere. Dotore, guazen jorrara. Venga. Resaka etorri zait bapatean, Abestiago entzuten sentitu naiz taberna zulo ilun batean, eta bapatean sentitu zara terrazako gaupaseroari eguzkia jotzen dion momentu horretan bezala, ezta? Bai, eta pixka bat joan egin zait bizitzeko gogoa. Kantu honen izenburua bezala, Zure zorioneko infernua dator nigana, barnean sentiarazten. Raimundo Elkanasteroko 151 kideetako batek abesten duen bitartean, zer maite du Baritzalkuia eta Maiok? Nik orain udara torrela, eta atzo sartu. Torri da. Niri asko gustatzen zai bidaiatzea, eta aitortu behar dut, eta oso, bidaizalea naiz, eta asko gustatzen zait baita bidaia planeatzea, eta nora joango naizen pentsatzea, eta ez dakit bukinen sartzea, eta askari eskaner eta gauza horiek denak guztiak ikustea, eta aldik eta merkeen bidaiatzea. Pasaden astean egon nintzen Armenian, ez dakit ezagutzen duzuen, egon zareten inoiz. Ez. Armenian, esaten durak bezala. Jakara, pasatzera. Bai, zautzen duzu Hondarribia, ontzareten noiz bait? Armenia, bai, eta hori pasaden astean egon nintzen. Bide batez, friturreko gidak esan zigun, Euskal Herria ezagutzen zuen, eta kriston harreman estua zegoela Armenia eta Euskal Herriaren artean. Nik ez nuen harreman hori ezagutzen, baina ala esan zuen tipo horrek, eta euskera eta armeniarraren artean harreman oso estua zegoela baita. Eta, hori da maite duana bidaiatzea, eta udara hontan beste bidai batzuk hortik ditut, eta gogo askorekin hartzen ditut, baina beste alde batetik ikusita maite ez dudana da, nola adibidez Donostin ikusten dugun turista eta giriz beteta guk esaten dugun moduan, eta horrek kriston kontraesana sortzen dit neure buruan, eta kontraesan horrek ez zait gustatzen edo ez dut maite, ze ikusten dut nola
zergatik nik daukadan, ez dakit, eskubidea bidaiatzeko eta beste hiri batzuk edo beste leku batzuk edo beste kultura batzuk ezagutzeko eta niri modu batean nola molestatzen dit beste jendea ona etortzen denean edo ez bakarrik jendea etortzen denean baizik eta horrek ekartzen dituen edo sortzen dituen ondorioak, adibidez, hori pisuen prezioen igoera edo orokorrean prezioen igoera eta turistifikazioa eta herriaren identitate horren galtzen denean, eta horrek, ez dakit, kontraesan bat sortzen dit neure buruan, eta ez dakit, ez naiz ondo sentitzen, hori asko maiteut bidaiatzea, baino momentu erdinean, ona etortzen direnean, ez naiz guztiz eroso sentitzen, eta horrek, ez dakit nola kudeatu, kontraesan hori, eta horrek, orain udara datorrela, pixkat, ez dakit, arraro sentiarazten dit, ez dakit. Ane Gerra kazetari idazleak aurrekoan idatzi zuen horren inguruan, eta esaten zuen bera Euskalduna da, baina Bartzelonan bizi da, duela dexentetik, eta aipatzen zuen bera ez zegoela turismoaren aurka, Bartzelonan turismoa eskuzabalik hartu izan dutela, jendeak turismoan oinarritutako industria duela, eta turismoaren aurka ez zegoela, baina bazegoela auzotarrak behareien auzetatik botatzearen aurka, gentrifikazioaren aurka eta turistifikazio horren aurka, eta nik uste dut kontraesanetan ibiltzen garela zalantzarik gabe, kontraesanak ez balin bagitugu ez gaude bizirik, baina uste dut desberdindu behar dela turismoa egitea eta turistifikazio hori salatzea. Bi gauzak egin daitezke. Beraz, zurekin ados aritz. Nik gaurko izango Juri, eta mikroskampo aipatu dizut, turraren kontakizuna Donostiatik egiten dugu, naizek Zurriola etorbidean duen egoitzatik, eta Goiuri esan diot, hitzez turra egiteko gogotxu nagoela, baina pereza hundien ematen dira dela, egunero Donostiara, uztail inguru honetan, egunero Donostiara joan behar izatea, pereza puntxu bat ematen du, Bai, puntu handi bat. Amacho gauna y un fandango, que vengo con todo el comando, tamundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Amacho gauna y un fandango, que vengo con todo el comando, tamundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Amacho gauna y un fandango, que vengo con todo el comando, tamundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Amacho gauna y un fandango, que vengo con todo el comando, tamundua. Nik nire maite dut elkarbanatu behar dut zuekin, egun hauetan nire herriko festak izan dira, San Juanak izan dira hementxe Tolosan. Bai, egun garrantzitsuak, bai. Niri hemengo pertsona batek esan zidan ez zela etorriko eta hemen ikusi nuen, eta beste pertsona batek ez zidan ezer esan, eta hemen azaldu zen hurrengo egunean Instagramen ikusi ahal izan genuen bezala. Baina, niri ez dit inork esaten parrandara datorrela, ez datorrela, bueno. Nik zuri esan izunen nintzela etorriko, ez nuen etortzeko asmorik. Baina, ona etorri zinen, Etorri nintzen azkenean? Kontua da, festak izan direla, eta aritu naizela. Jaiak beste modu batera bizitzen aurtengoan, eta disfrutatu dut, momentu batzuetan ez, baina orokorrean disfrutatu dut, eta esan behar dut, nire gaurko maite duta dela, jende disidentea. Hau da, batzuetan, herriko festetan, tradizioak eta ohiturek, pixua handia izaten dute, ez? Orokorrean, ez batzuetan, orokorrean. Eta agian, aurrekoan egitzeiten genuen honen inguran baita ere, ez? Agian, kuadrilla eguna ospatzen da zure herrian, eta zuk sentitzen duzu, ez daukazula kuadrilla bat, lagunak badituzula, hemengo batzuk, hango batzuk, baina kuadrilla kontzeptua ez, eta orduan, egun horretan sentitzen zarela, planik gabe edo horrelako zerbait. Edo atzoko eguna bezala, San Juan egunez, Tolosan egiten da alarde moduko bat, eta egia da oso ohikoa dela,
gaztea bazara behintzat, bueno, adin guztietako jendea ateratzen da, baina bereziki gazte jendea alarde horretan ateratzen da. Zuk ez balin baduzu alardean parte hartu nahi, egia da ez dagoela alternatibarik. Hau da, egitarauean dagoena da alarde hori. Eta bestela, akabo. Eta horregatik esan nahi dut nik maitu dela jente disidentea, ezagutu ditudalako hainbat pertsona, festa egun hauetan, egitarauean naiz eta tarterik handiena hartzen duen ohitura batek, beraiek proposatzen dutela beste zerbait egitea. Eta hori gustatzen zait. Hau da, jende disidentea, zuk esatea, gaur zer da garrantzitsua? Gaur mundu guztia egongo da, futbol partida hau ikusten. Zuk antolatzea, batean, herri bazkari bat, futbolzaleak ez direnentzako, herri bazkaria. Edo gaur zer dago? Alardea. Gaur, alardean parte hartu nahi ez dugun, antimilitarista disidenteen, parranda, taberna batean antolatzea. Horrelako jende disidentea maite dut. Iruñeko balkoian San Fermin da egun Dantzan ez zaude baina Alboan bilagun Irun Berlin iraia Lagunak etxean Bidatozkit burura Eta zigarroaren kea Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gurera etorri ziren, gu bakentsuak ginen, baina ez, bake horren aldekoak. Fusilak zekartzaten, gerra gozea zuten, udara. Euskal Herria 3 milioi biztanle eskas dituen herrialde txiki bat da. Badakigu munduko superpotentziekin alderatuta ia ikusezina gara. Hala ere, gure nortasunak eta izaerak ez digute muga horietara mugatzen uzten. Ondo dakigu programa honetan, bigarren kafeako denboraldi honetan besteak beste Italiako edo Uruguaiko euskaldunekin hitz egin dugu. Eta gaurra estatu batuetara joango gara edo are hobeto. Zergatik ez dira estatu batuarrak ona etortzen? Makurtu baino lehenago, horeta rotasuna, izaera nortasuna, gurea defendatzeko. Hori, hain zuzen ere izan zen Nate Irekiak programako antolatzaileek pentsatu zutena eta lan handiaren ostean, oraintxe bertan betetzen ari dira euren burutazio hura. Izan ere, 50 bat gazte Ipar-Amerikar ditugu, Goierriko familiek hartuta, Euskal Herrian murgiltze linguistiko eta kulturala egiten kainaren, 22tik, ustailaren 14. Nire amaren etxea, defendatuko dut. Ameriketako estatu batuetako euskal komunitateko gazteak gure hizkuntza, ohiturak eta kultura gertutik ezagutzeko gure artean 3 asteko egonaldia egingo dute. Erakundeak azaldu duenez bertako familiekin eta bereziki familietako gazteekin harreman sendoak sortzea da helburua. Goierriko eta AEBko euskal komunitateen arteko zubiak eraikiz. Eta horren inguruan hitz egiteko bi gonbidatu ekarritugu gaurko saiora. Alde batetik Ander Elordui egitasmoaren koordinatzailea, egunon Ander. Eta bestetik Amaia Azpeitia bere etxean, edo, beto esan da, bere gurasoen etxean, Amerikar bat hartzen ari den 16 urteko goierritar gaztea, egunon? Egunon. Ander, ekainako 25 duela... Ekainako 25 da gaur, duela 3 egun eskaz, bakarrik aireportuan zinetela bizita hain berezi honen zai, zu koordinatzaile, hemen bigarren kafea, kafea eskainiko nizuke, baina ziur izango duzun estresarekin, ez dakit nik ondo etorriko zaizun kafea edo ez, eta? Arrazoi. Egia da, oraintxok bertan kafea hartzen badut,
ez dakit zer gertatuko litzatekeen. Ez. Ja, programak berak sortzen duen, estresa, ez da estresa, azkenean, hainbeste gazte zure kargu izateak ere, sortzen duen adrenalina puntu horrekin nahikoa dut, eguna ondo eta indartsu energetikoa azteko. Eta, Maia, zu ziurranderrek duen estres horretaz arrastorik ez, zelan ari zara bizitzen lehenengo bi egun horiek? Nahiko ondegia esan, jendekin dola lehenengo momentutik harremanekin genitun, eta orokorren denon arten sortu da laguntasun bat oso azkar eta oso ona, orduan nahiko guzta eta estresegitatik nahiko urruti. Bueno, Ander, Euskal Komunitateko Estatu Batuarrak Euskal Herrian murgiltze programa batean, zelako itxura ona duen, horrela esan da, nondik datorri dei hau? Bueno, badakigu Euskaldunak asko joan garela kanpora, migratzaileak izan gara, bai konkista garaietatik, Kristobal Kolonekin Hego Ameriketara, baina orain dela 100 urte, Euskaldunok Hego Ameriketara egin beharrean salto egin genuen Estatu Batuetara. Bertan hartzain lana hartu genuen, naiz eta asko hemen hartzainak izan ez, eta Estatu Batuetako mendebaldean kokatu ziren, Nevada, Idaho, Utah, Wyoming, California alde horretan. Bertara joan ginen, bai hemendik zuzenan edo Argentinara migratuako Euskaldunak joan ziren gero Ipar Ameriketara, eta, Euskaldunak han daude, oraindik ere Euskaletxeak mantentzen dira, 32 Euskaletxe ditugu Estatu Batuetan gaur egun, eta, diaspora sortzeko sareak hainbat dira, hainbat ekimen egiten dira, bai gobernutik, bai Euskaletxetatik, hala ere, orain dela 50 urte, Oñatin horrelako Dave Bitterrek horrelako proposamen bat egin zuen. Idahotik 10 urtetan 200 gazte ekarri zituzten Oñatira. 50 urteren ondoren gaur egun Estatu Batuetan dauden Euskaletxeetako lehendakari eta parte hartzaile gehienak dira ona Oñatira etorritakoak. Beraz, ikusi dugu nola etorkizunera begida ere diasporarekin sareak eraikitzeak eragiten duen gero, hainbat zubiak eraikitzea, ezta? Izan dugu aukera, etorri zen gazteetako bat, orain dela gutxira arte izan da Boiseko alkatea. Eta berak aukera izan zuen, Obamarekin hegazkinean joateko eta Euskaldunen inguruan hitz egiteko. Eta Euskalduna zen? Bera, bai, bera Euskalduna zen, orain dela 50 urte Oñatira etorri zen, Euskara ikasi zuen, eta gero, bera, Boiseko alkate izan zen, Boise bada, Euskaldun jatorri gehiena duen hiria, esan genezak Estatu Batuetan, eta, berak aukera izan zuen, hegazkin pribatu batean, Obamarekin, Euskaldunen inguruan hitz egiteko, beraz. Nora arte, zabaldu genitzaken sareak, ezta, diasporako eta Estatu Batuetako gazteak elkartuz gero. Osak, esan dezakegu, Estatu Batuetan egon dela alkate bat euskaraz hitz egiten duena eta euskalduna dena. Hori da. Kurioso. Bueno, Ander, eta 70ko hamarkadakoa atzean utzita, okerrez banago, ateak ireki kantolatzen duen bigarren edizioa da hau, eta, errepikatzen bada, seinale ona da, ezta? Hori da, azkenean asmoa, saretze hori egitea da, aurreko urtean 37 gazte etorri ziren, Estatu Batuetatik, esperientzia benetan aberasgarria eta zoragarria izan zen, eta lantaldeak apustu egin du aurten ere berriz martxan jartzeko. Claro, lehen urtea beti izaten da, apur bat katastrofikoa, ezta? Lehen urratsak nola asmatu, aurten uste dugu hobeto goazela, eta uste dute Amaiak esan bezala sareak hasieratik lehen egunetik ari dira sortzen, beraiek, orain dela hilabete bat edo orain dela 3 aste izan duzue ja zuen hango gaztearen berri, eta 3 egunetan hasi dira gazteak euskara ikasten, hasi dira harremantzen, badugu taldean baten bat libretatxoarekin joaten dena egun, Ander, eta nola zaten da the weather, eguraldia, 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 bero, eta benetan, zoragarria. Eta, guazen pizkat hori, programaren funtzionamenduan sartzera, lehenengo eta behin Amerikara jarriko gara begira, ze pertsona profil mota bilatzen duzuena etortzeko, eta, zeinek hartu ezake parte? Batetik adina, bai, 16 eta 25 urte bitarteko gazteentzako zabaldu den proposamena da, 16tik bera gazteie direlako eta ezin direlako guraso gabe ona etorri, eta 25etik aurrera, lanagatik, han Estatu Batuetan eskontzak eta gauza horiek. Orduan, 16 eta 25 bazen guretzat ere, hemengo familientzat, adin tarte egoki bat. Gero, euskal jatorria izatea edo ez da agian bete behar den zerbait, ia gehienek dutela euskal jatorria, euskal abizena,
Basurto, Ezkurra. Alan Eskurra, edo Isabel Etxeberria. Edo Amaia izena. Abai, Amaia. Nire txeko Amaia deitzen. Ala. Eta orain komeriak orduan, ez? Nola Amaia bat eta Amaia bi edo nola ba... Etxean biok Amaia. Horiakin nahi ez izenez eta bere Amaia. Kasualidadea izan zen, nuen apropos egin. Bateraketa. Baina bai, Amaia, Josu, baditugu izen euskaldunak eta abizen euskaldunak. Orduan hori bat adina, bestea, bueno, gehien bat interesa izatea, eta gero nik beraiekin, elkarrizketan, ezagutzen ditut. Gero esan behar dugu, esoik ez dugula hemendik lan egiten, Estatu Batuetako euskaldetxeen antolatzailea, NABO, North American Basque Organization, beraiek ere proiektuaren atzean daude, beraiek hango gazteak ezagutzen dituzte euskaletxeetan, jaialdietan eta dantza ekidaldiak egiten dituztelako, orduan beraiek ere laguntzen dute aukeraketa honetan, beraiek gazteak zuzenan ezagutzen dituztelako. Orduan hori, adina eta naboren laguntzaz. Abizenak aipatu dituzula, pasaden astean, Boiziko abesbatza bat hementxe izan genuen, Euskal Herritik bueltaka ibili ziren, eta beraiekin egoteko aukera izan nuen, eta bazakit ez, 25 bat izango ziren, eta abizenak esaten hasi ziren, eta nik sentitzen nuen, Jesus, ni baino euskaldunagoak dira, eta nik 8 abizenak euskalduna dauzkat, baina... Esan egin behar zinit, ez. Hau, Amerikarren izena nahi du, euskaldunak, hau ez da abesbatza euskalduna. Ez, Boiziko abesbatza eta abizen guztiek euskaldunak, hau pasa genuen ederki, egun zoragarri izan zen. Eta egia da, askotan ez horiek Estatu Batuetan, euskaletxeak ditugu Hego Ameriketan, Argentinan euskaletxe baino gehiago ditugu. Euskaletxe eta urterik urtera gehiago sortzen dira, ez dakit nondik, baina egia da, internetek ere albidetzen duela, nolabait, zure sustraiak, sareak, eraikitzea, ezagutzea, orduan, hori Argentinan, Uruguayen, 8 euskaletxe ditugu, Txilen, Perun, Kolombian, Mexikon, Costa Rican eta Puerto Ricon. Orduan, hori askotan, haiek guk dakiguna baino gehiago dakite Euskal Herriaren inguruan. Gehiago irakurtzen dutelako, interes handiagoa dutelako, eta mitologia, eta Joander, eta jakin duzu leitzan ez dakizer, eta ni idea, leitzan egona zutot bizitzan baten. Eta, leitzan ondoan dagoen, Eunate herrian, gaztelu bat dago, eta gaztelu horretan jaiotzen ez dakit nor, eta ni idea. Hori oso ondo irudikatu zuten El Basko pelikulan Joseba Usabiagaren pertsonaia Argentinara joaten zela, eta han bertan Argentinako herri batean bertso eskolan parte hartzen zutela argentinarrek, eta berari jake benetako euskaldun bat, Euskal Herrian jaiotako euskaldun bat etorri denez, bertxotan jarriko dugu, eta Joseba Usabiagak esaten du, nik ez dakit bertxotan, eta bai, ni hangoa naiz, eta nik Zumaiakoa uste zela pelikulan, Zumaiarra naiz, eta jaiotzez, eta ez zita dena, baina nik bertxotan ez dakit, eta hango argentinarrek denak bertxo eskolan arituak, eta denak liburuak Bernardo Atxaga irakurrita, bertxotan, dena, hemengo batzuk baino askoz gehiago. Bai, eta berdin dantzan, eta dantzan ere, askotan guk baino beto. Han biltzen dilako euskaletxean, tapa. Eta, izan dozu moduan, liburuak irakurrita, eta idazleak, eta musikariak, eta gu baino gehiago. Eta zenbat etorri dira, horten? Horten, esan bezala, 54 eman zuten izena, egia da, izena matetik etortzera, aldea dagoela, ez da, azkenean galdia ordaindu behar dutelako, segurua, eta aur, 32 ditugu hemen, 32 gazte. 6 estatutatik, Utah, Idaho, California, Nevada, Arizona eta Wyoming. Eta, gazteak hartzeko apuntatzen diren familien kopuruaren arabera bai antolatzen duzu, ezta? Eta ze familia mota bilatzen duzu edo ze... Hori da, ia da urten familiekin ibilara pixka bat justu, bigarren urtea da oraindik ere, proiektua ez da oraindik guztiz ezagutzen, Goierrin, Laskaon dugu guk zentroa, Maizpiden, bertan euskara eskolak izaten dituztelako gazte hauek, ez da soilik bizita egitera, euskara ikastera bat oselako, horren proiektua zabaldu genuen Goierrin. Hala ere, baditugu Zumarraga, Urretxu eta Legazpiko familiak, badu Tolosano eta Orendaingo familiaren bat ere. Bilatzen ditugun
daukagun familiak dira beti interesa duten familiak. 3 astez, estatu batutako euskal gazte bat etxean edukitzeko aukera dutenak. 3 aste izan badituzu, erdi libre, gaztea eraman eta ekartzeko, berarekin asteburutan planak egiteko. Ingelesa, ez da beharrezkoa, gazte batzuk, euskara edo gaztelania pixka bat badakitelako, baina, azkenean prest egon bar dira, ez da? Eta azkenean, uda giroan familia askok oporrak hartu, edo gazteek ere nahi izaten duten kuadriakoekin itraian joan, edo esaloura edo festetara. Ordan, azkenean interesa duten familiak. Egia da aurreko urtean familia askok zutela euren handik zetozen gazteen adina, hau da, 18, 19, 20, 21 bat. Aurten interesgarria da eta familia askok hartu dute, gazte txikiak dituzten familiak dira. 5, 8, 10, 13 urteko gazteak dituzten familiak. Nolabait, anaia edo arreba nagusi moduan jokatzen dute estatu batu hauek. Eta ematen duenez, orain arte oso ondo doa, interesgarria da, azkenean txikientzako ere, badelako, anaia neba aizpa nagusi bat izatea etxean, ardura bat hartzea, horrek erreta daitu nau, ze etxe, gurasoek esaten diat, ezta? Joander, nik ez dut ikusi inoiz jokin, 8 urterekin, zerbaitegatik arduratua. Eta oran, amatxo, abi ez da oraindik heldu, edo ami ez da esnatu, eta zelen esaten da hau, trauturarekin ingelesa, eta badabiltza horrene familietan ardurak hartzen, bai. Eta herrera familia hoien artean amaieren daukagu, ezta? Eta, zein momentutan okurritu zitzaizuen proiektu honetan parte hartzea? Nik behasainen ikasten dut, eta etorri zan hander pixa proiektua esplikatzetola. Eta nahi batean igustu izan zen jendekin erlazionatzea, sozializatzea, eta proiektu esan zen, aukera politia ezagutzeko kanpoko jendea, baina aldi beren euskaldunak dienak, eta gurasoi esan, eta zuzenen baiet esan ziaten, parte hartzea aurrea. Eta momentuz gustora, berarekin? Oso gustora, tokatu Amaia, tokatu zeguna, oso jatorra, beti laguntzen, eto zer gauzein barbaldin, eta beti barkamera eskatzen, baimena eskatzen deneako, baina oso ondo. Zenbat urte ditu Amaiak? 19, bizarragoa. 19, bizarragoa. Baino... Oso ondo. Bai, no? Bai, kuadriakin daula ateraga festetan, aderaman lokalea kuadriakin, kalea, tragoko batzuk hartzea, da beti oso ondo. Eta 3 egun baino ez. Eta hemenik neukan apuntatuta, 2 egun pasa dira eta zure kuadria ezagutu dut, eta argi iratu zai baiet. Lehenengo egunetik ezagutu zen kuadria, eta horrengo egunen lokalen egon ginen, afaldu genuen da festetako ginen, San Juan zuauki genuen tarten, dantzatu zuen da. Beran ongoa da, ze herritakoa da, edo ze iritakoa? Aidajo. Eta ez da euskalduna, ez du euskara menperatzen, Ez. ze hizkuntzatan hitz egiten duzu ez, zegoen artean? Berekin gaztelaniaz, gaztelan egiten estudios hispanikos, eta orduan, etorri zanen honen esan zigun nahizola praktikatu gaztelania, orduan etxen gaztelaniaz, eta nahiko ondo moldatzen da. Baina gero denak elkartzen gehanen, denon arten ingelesa ziten du. Eta, baina orain hemen Euskal Herrien dagoela euskara eskoletara joaten ari da, ezta? Hasiko die 2 egun barru, oindikan ez dia hasi. Eta pixkat ikastea, baina berak esan zen hori, batez ere gaztelania praktikatu nahi zela. Ez di denbora eman. Juergarako denbora bai eduki dute. Benetan eskola klasetara joateko, ez. Eta euskara eskola hoietaz aparte, Ander, ze jarduera mota egingo dituzue? Bai, euskara ikastera datoz, baina ez soilik euskara ikastera, bagoaz ere hainbat bisita egingo ditugu, atzo adibidez seguran, San Juanak jarraitu genituen bertatik, bisita gidatu egin genuen, Maialen Lujanbi izan genuen bertsolaria bertan, luntxa gero igerilekura joateko astiare izan genuen. Gaur eta bihar Euskal Herriko Unibertsitatearekin antolatuta Euskal Dantza ikastaroa egingo dugu Beasainen, eta han utzi ditu gure gaztetxoak dantzan, ea nola moldatzen diren gaur eta bihar egun osoa. Eta bai ostegunetik aurrera Euskara eskolekin hasiko gara goizetan eta arratsaldetan tailerrak. Herri kirolak egingo ditugu, instrumentuekin Euskal Abestien jaialdi batera antolatu dugu, joango gara inguruko hainbat ordizia datoriko gara asokara, joango gara ataunera, arratsaldetan hainbat plan egingo ditugu beraiekin, sukaldatu eta dantzatu eta kirola eta ez da soilik euskara. Eta zuek Amaia bai parte hartzen duzu jarduera horietan. Bai, behaientzako derrigorrezkoa eta gu nahi baldin badeu jundaikeu, eta gura den inguruko indegu nahiko pina hona, orduan erabaki genuen parte hartzea egitaragoen,
eta orduan bai. Hori zan, aurten proiektua zuen erronka, ez da? Aurreko urtean bai izan zen, apur bat familiak eta estatu bat horrak pixka bat banatuta joan ziren, lehen urtea zen, eta ez genuen guztiz asmatu nola ustartu eta bien arteko saretzea. Aurten lehen egunetik saiatu gara bai gazteak, hemengo gazteak eta hango gazteak, ekintzetan batera elkartzen, eta horretik atzo segurara 10 gazte etorri ziren etxeetatik, gaur eta bihar basainan ere dantzan gurekin egongo dira, orduan asmoa da, hori, bai hemengoak eta hangoak planak batera egitea, ekintzak batera egitea, oran euskara eskolak kenduta, beste tailer guztietara gonbidatuta daude, inor ez dago behartuta, baina, bueno, beti gurekin, ea sortzen den zubi hori. Dantzadan bitarten gustora. Ondo. Bueno, bigarren edizio bat egon bada, espero ezagun hirugarren edizio bat izatea eta dana ondo joatea. Eta, bueno, Ander Elordui proiektuaren koordinatzailea eta Amaia Azpeitia proiektuan parte hartzaile bezala, hartzaile bezala parte hartzen ari den gaztea. Eskerrik asko biei, gurera etortzeagatik. Eta espero dugu, asko disfrutatzea, esperientzia hain politonekin. Eta animo asko, oraindik egun asko dituzuela aurretik. Bai, eskerrik asko. Jarraituko dugu, oraindik ere diasporarekin sareak eraikitzen, eta jarraituko dugu soilik ez Goierrin, asmoa da zabaltzea, beste lurralde batzuetara, eta denon artean, munduko euskal sare globala eraikitzea. Eskerrik asko bikote, hartuko dugu bigarren kafe bat beste egun batean, eta aurrera egingo dugu. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 100. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. And now is the time. This is the hour, the power of time. Ours is the power, and now is the time. This is the hour, the power of time. Light as a feather, stiff as a board. Electric weather, above and below. Light as a feather, stiff as a board. Electric weather, above and below. Ikasturtea amaitzen ari gara aste honetan, eta ikasle asko azken egunetan egin duten moduan, guk ere mantalak etxera eramango ditugu ostiralean. Dena den, azken ikasgai batzuk jasotzeko modua ere izango dugu demoraldia amaitu aurretik, eta zientziaren inguruko azken eskola emateko prest dugu. Izortze Santin Gomez, Euskal Herriko Unibertsitateko Biokimika eta Biologia Molekularreko Departamentuko ikertzailea eta bigarren kafeko zientzia irakasle partikularra. Ikasturtea amaierarako ederki ikasi duzu izena, Hombre, ikasteko moduan, ez? Beharko zeze gutxiago. Egunon, Izortze? Kaixo, egunon. Ea ondo entzuten zaitugun, egunon, Izortze? Kaixo, egunon, entzuten Hortxe. Bai, hortxe barkatumen. Daukagu sekulako anabasa estudioan, ze aurreko gonbidatuak atetik joaten ari zirela, sartu zaigu txakur bat, eta sartu zaigu arkakuso bat, eta sartu zaizkigu hemen musikari batzuk, beraz, dago hau dena hankazgora, eta gainera, hankazgora egote horretan, Julenek esan du zilantroa hitz egin behar dugula. Hau da, irratsaio hau, nik ez dut ulertzen. Zilantroa maite edo gorrotatu. Bai. Hori jende askoren kontua da, ezta? Nik uste nik inguruan baditu behintzat, zilantroa hitza entzun orduko aurpegi aldatzen zaienak, beste batzuk gustoko, batzuk esaten dute zilantroak naiz eta gustukoa izan. Gainentzeko janari guztiari zaporea edo zilantro gustoa ematen diola, baina Izortze, nik ez nekiena zen, zilantroa maitatzea edo gorrotatzea genetika kontua zenik. Beitu, ni pasadan astera arte ere enekien. Egon nintzen kongresu batean, eta afarian, nola denak zientifikoa ginean, pixka frikiak, justo jarri ziguten janari bat zilantroakin. Eta horaz ginean hitz egiten, etxarra dagon, zeona dagon. Eta batek esan zuen, badakizue zilantroa gustokoa izatea ala ez genetikoa dela. Eta, hori kasi nuen hain zuzen ere genetikoa dela, ez? Irudi, badagola
Adera genetiko ezberdinak, batez ere usaimenarekin erlazionatuta dauden hartzaileak kodetzen dituzten geneetan, eragin dezaketela filantroa gustokoa izatea edo filantroari hartzea xaboi edo kolonia zapore hori, ez? Adibidez nire kasuan, gorroro du filantroa, iruditzen zait kolonia bezala. Nenuko kolonia hori umei baten zaiena, horren zapore hartzen diot nik. Eta, bueno, hau bada zerbait, aspaldidanik ikertu sana, 30.000 pertsona hartu ziren, begiratu zen pertsona horiei filantroa gustatzen zitzaien ala ez, eta gero beraien genoma aztertu zen, eta ikusi zuten ORA6 deitzen deneko gene batean, dagoela aldaera genetiko bat, eragiten duen hain zuzen ere, filantroak duen aldeidoak, hartzaile horrek hartzen dituenean, zapore berezi hori izatea, ez? Orduan, hor dago, koska. Eta badirudi munduko populazio ezberdinen artean aldaera horren presentzia ezberdina dela, ez? Hain zuzen ere, Europan, ekialdeko Asian, Afrikan, aldaera hori nahiko portzentai altuan dago, eta horregatik jende askori ez zaigu gustatzen zilantroa ez, eta berriz hegoaldeko Asian, Ameriketako hegoaldean, aldaera hori oso portzentai gutxian agertzen da, eta horregatikan gustokoagoa daukate. Eta izortze, zilantroa maitatze edo gorrotatze edo gustatze edo ez gustatzea genetikaren menpekoa dela ondorioztatu den moduan, ikerketa bide horiek eman dezakete elikagai gehiagoren gustatzea ez gustatzea zentzu horretatik, bide horretatik joan daitekela ikertzeko? Hori ikerketa hori sakonduko da? Segurazki sakonduko da, eta egongo dira, nik ez ditut ikusi ez, baina egongo dira ikerketak, beste zenbait elikagaiekin ere horrelako ikerketak egin dituztenak. Badakizuen bezala, zaporea eta usaimena oso erlazionatua daude, ez? Orduan, azkenean, usaimenarekin erlazionatuta dauden hartzaileak edo dastamenarekin erlazionatutako hartzaileak geneek ekoizten dituzte, geneek kodetzen dituzte. Eta gene horietan, aldaera ezberdinak egon daitezke, populazioen artean ezberdinak dienak, ez? Eta orduan, segurazki, kulturala ez ezik, baita ere genetikoa izan daiteke, produktu konkretu batzuen aldeko gustoa izatea edo ez izatea. Beraz badaukat esango diete kuadrillakoei zilantroaren inguru urren azaltzen denean azalpena emango diet eta batzuk arraro begiratuko didate, baina hori... Esango dute, ze azkarra mutila hau, eske denetak tirak iulenek. Edo ze astuna, bakaso batzuk ere esango dute. Izortze, COVID iraunkorra zer hitz egin behar dugu, ikasturteko azken saio honetan, COVID iraunkorra duten pertsonetatik antigorputzak erauzi eta xagui jarriz gero, xaguek mina pairatu eta mugitzeko arazoak dituztela ondorioztatu da aurkikuntza batek. Bai, badakizute, COVID pairatzen duten euneko 10-15 gutxi gora bera, nahiko portzentai altua COVID iraunkorra garatzen duela, ez? Igual pixkata astuta daukagu, ze pandemia garaian asko hitz egin zen honetaz, baina orain ez da inbeste agertzen komunikabideetan, baina, COVID iraunkorra pairatzen duten pertsonek, oso gaizki pasatzen dute, arazoak dituztelako kognitiboak, buruko mina, giharretako mina, nekea, bai? Eta oraindik ere ez da aurkitu horrek azaltzen duen fenomenoa, ez? Ez dakigu zergatik gertatzen den. Ikerketa ezberdinak egin dira, eta batzuk uste dute, ikerketa batzuk esaten dute, agian pertsona horietan birusaren garbiketa ez dela behar bezala egiten, eta birusa iraunkorki mantentzen dela. Beste pertsona batzuetan aurkitu dituzte, odol-koaguloak sortzen dituztela, odol-koagulo txikiak, eta horiek arazoa dituztela gero nerbioetan, eta horrelako prozesuetan. Baina, ikerketa honetan ikusi dana da, pertsona horiek garatzen dituzten antigorputzek eragin dezaketela hain zuzen ere sintomatologia hori, ez? Orduan, hemen egin dutena izan da oso interesgarria, egin dutena izan da hartu COVID-a pairatu ez duten pertsonen odola, COVID-a pairatu, baina COVID iraunkorra garatu ez dituzten pertsonen odola hartu, eta gero COVID iraunkorra garatu dituztenak. Odol horietatik erauzi dituzte antigorputzak, bai? Eta antigorputz horiekin egin dute screening bat izen denekoa, ez? Hartu dituzte 22.000 proteina, eta begiratu dituzte antigorputz horiek, giza proteina horiek ezagutzen dituzten, bai? Printzipioz ez lukete behar, ze antigorputz horiek birusaren kontra sortzen dira, baina batzuetan erreakzio gurutzatuak sortu daitezke, eta
giza proteinak, hau proteina endogenoak ezagutu dezakete gaixotasun autoimmuneetan gertatzen den antzera, ez? Ikusi dituzte, nerbio sistemarekin erlaziotatutako proteina asko ezagutzen dituztela, eta gainera ikusi dutena izan da, saguetan sartzen dituztenean, COVID iraunkorrea daukaten pertsonetatik erauzetako antigorputz horiek saguetan zuk komentatutako sintomantologia sortzen duela. Bai? Oreka galera, koordinazio galera, askoz gutxiago mugitzen dira, minarekiko sentsibilitate altuagoa daukate, eta gainera ikusi dute nola antigorputz horiek saguetan sinerbio sistemako, menigeko eta zenbait leku garrantzitsuetako proteinak ezagutzen dituztela. Ez? Orduan hor, nolabait, ehun horiek, nerbioekin erlazionatutako ehunek, izorratzen di joazte, eta horrek sintomatologia hori eragiten. Jarraituko dugu gaiarekin, baina goizeko 11 dira, beraz naiz irratiko estudio zentraletara jo behar dugu azken ordua ezagutzera. Egunon, Oña Atzaizpuru. Egunon bai lagunok, egunon entzule guztiak, momentu honetan Imanol Pradales lehendakaria eta bere sailburuek zin ekitaldi egin ondoren gobernu bilera lehenengoa ari dira egiten, Ajurianean izan da ekitaldi hori EAJko eta PSeko buruak antzirela, baita Eusko Legebiltzarreko mahaiko kideak, bertan banan-banan, dekretuak aipatuaz, legeak aipatuaz, joan dira sailburu guztiak Imanol Pradalesengana, eta bere karguari egin diote zin, eta hori izan da gaurko albistetako bat egin dutela, amaitu dela, eta momentu honetan bileran daudela Ajuria enean bertan ikusiko da ondoren, zer nolako erabakiak etortzen diren, zer nolako adierazpenak izaten ditugun. Tira, hortik aurrera, gaur nabarmentzeko beste kontu bat, Julian Assangen kontua da, dakizuenez, urteak eman ditu honek, nolabait ezin atera, ezin libratu eta azkenean aske geratu da Wikileakseko sortzaileak kazetariak akordioa sinatu baitu Ameriketako Estatu Batuetako gobernuarekin espioitza delituak onartu ditu honek. Londoneko auzitegi nagusiak eman dio fidantzapeko askatasuna 5 urte baino gehiago eman ondoren segurtasun goreneko espetxe batean preso dokumentu sekretua zabaltzeagatik Estatu Batuek emandako atxilotze aginduari jarraiki. Wikileaks ataria berak isa sare sozialeko bere kontuan esan duenez, Assangek Britainia handiko segurtasun handiko kartzela utzi du, estanesteko aireportuan utzi dute libre, eta ondoren hartu du hegazkina Erresuma Batua utzi eta Australiara itzultzeko asmo, zenbait hedabide diotean, Mariana Irletan igaro beharko duela Assangek bere sorlekurako bidean. Wikileaksen iragarpenari aurreratu zaizkio zenbait hedabide Estatu Batuar, horrek dio Justizia Departamentuarekin egin duela akordioa 62 hilabeteko espetxe zigorra onartu duela, Wikileakseko sortzaileak delituak onartu dituela, eta hain zuzen, Britainia handien espetxeratua eman duen denbora denez, aske geratu da, eta hala ere, akordioa epaile bat berrestea falta da, eta guzti hori izango da albiste. Eta azkenik esan, Xuti Gazte antolakundeak egin duela agerraldia, Frantses estatuan eskuin muturra geldiarazteko, eta Euskal Herriaren aldarrikapena Parisen entzun daitezean, Fronte Herritar Berriaren aldeko botoa dela gazteentzat aukerarikoan adierazi du Xuti Gaztek, ekainaren 24an azkainean egindako agerraldiaren bidez. Bi hauteskunde dira dakizuenez, bi itzuli bata, lehena igande honetan eta hurrengoa, igande honetan 8 gazte boz abertzale, antifasista, ezkertiarra, feminista eta ekologistarik etxean ezin dela geratu adierazi du Xuti Gazte dinamika, hala Zuberoa, Nafarroa Berea, eta Lapurdiko gazteriari antolatu eta borrokatzeko deia egin diete, finean Euskal Herriaren aldarriak Parisen entzun daitezen Gaztei Fronte Herritar Berria sostengatzeko dei zehatza egin du Xuti Gazte antolakundeak. Hauxe beraz, kontatzeko genuen lagunok. Eskerrik asko Oña Atzaizpuru, guk aurrera jarraituko dugu Izortze Santinekin, Julenek gero bazkalosteetan lagunei kontatzeko hemen ikasten duena. Ikasi, entzun egiten dugu, momentuan geratzen zaigu, baina gero, Izortzeren azalpenak entzun, eta gero gu azaltzen hasten gara, eta da, hor badaude memeak, ez da? Ez dakin nondik eskatzen duzunen, eta iristen zaizunean, gutxi gora bera, horrelako zerbait. Izortze, COVID iraunkorraren gaiari helduz berriz ere, azaldu diguzu, nondik nora garatu duten aurkikuntza hau, honek, ez dakite, balio dezake, ikerketa bide estuago batera edo jada pixka bat zentratuagoa egiteko hemendik aurrera, jada bide bat, abia puntu bat topatu zaio?
Bai, argi eta garbi, ez? Nik uste dut emaitza hauek, ikerketa honek eman dituen emaitzak oso garrantzitsuak izango direla adibidez, pertsona hauek dituzten sintomatologiak tratatzeko, ez? Ikusi baldin bada, nolabaiteko oinarri autoimune badagola, ez? Azken finean antigorputz horiek eragiten ari direla, min bat, nerbio ehun horietan, garatu daitezke tratamenduak, baina zuzen ere, antigorputz horiek neutralizatzeko, ez? Inhibitzaileen bitartez, edo farmako konkretuen bitartez, eta modu horretan, sortzen ari diren min hori edo kalte hori anulatzeko nolabait. Orduan ikuste dut, oraindik ere zaguetan egindako ikerketa dira, baina egia da antigorputz horiek gizakietatik erausitakoa diela, orduan ikerketa gehiago egin beharko dira ikusteko benetan giza ehunetan antigorputz horiek eragin berdina izaten ari diren ala ez, baina, printzipioz, irekitzen dute ate bat hori tratamenduak garatzeko nolabait. Beraz hori ere gertutik jarraitu beharreko gai izango da, ikerketa lerro horrek, aurrerantzean ze garapen izaten duen. Eta gaurkorako proposatu diguzun hirugarren gaia, izortze, nolabait esateko, ez dakit, ezagutza zientifikoa eta herri ezagutza uztartzen dituela esan genezake, ze antibiotikoen inguruan, antibiotikoak hartzen ari garenean, esaten digute ez, probiotikoak ala esnekiak hartzea ona dela niri, esperientzia pertsonal bezala azkena, agin bateko infekzio izan, eta aginak kendu zidatenean, antibiotikoekin egon behar izan nuen, eta dentista berak esan zidan, esnekiak hartzeko. Izortze zein da horren oinarri zientifikoa, aldu oinarri zientifikorik horrek? Badauka oinarri zientifikoa, badauka. Beste gauza batzuk esaten dizkigutenak ez, baina kasu honetan baiezkoa esan behar dizuet. Gertatzen den antibiotikoa hartzen dituguna, hartzen ditugu antibiotikoak esan dezagun bakteria txarrak erailtzeko, ez? Guri infekzioa eragiten ari diguten bakteria horiek hiltzeko. Baina antibiotikoak espektro oso zabala daukate, eta orduan baita ere, esteetan edo gure gorputzeko beste leku batzuetan daukagu mikrobiota, bakteria onak, guazen esatera, erailtzen ditu, ez? Eta orduan horrek eragiten duena da, askotan antibiotiko hartzen dugunean, beherakoa izaten dugu, adibidez, edo emakumeetan oso ohikoa izaten da, vaginan onddoak garatzea, kandidiasis deitzen deneko infekzioa. Orduan, zer da egin behar duguna? Erailtzen ari garen bakteria onoiek nolabait berriztu, ez? Eta horretarako, oso egokiak izaten dira probiotikoak. Azken finean, probiotikoak zer dira? Probiotikoak dira sustantzia batzuk, zeinetan bizirik dauden bakteriak aurkitzen diren. Bakteria horiek kontzentrazio edo kantitate egoki batean emanda, onuragarriak izan daitezke mikrobiota hori berrizteko. Normalean, gehien entzuten ditugunak dira lactobacillus edo bifidoak, hori askotan iragarkietan entzuten ditugu, eta probiotiko horiek, munduko osasun erakundeak esan du, nolabait antibiotikoek eragiten duten beherakoa ekiditeko baliogarriak izan daitezkela. Baina adibidez, kandidiasisa, vaginako onddo horien aurka, probiotikoak hartzea badirudi ez dela eraginkorra. Kasi horretan beti antifungikoak hartu behar ditugu, ze mikrobiotak berreskuratzearekin probiotikoen bitartez ez da izaten nahikoa. Eta gero ere, probiotikoak saltzen dituzte farmazian bertan alduzu erosi, ez? Baina gero ere badaude iragarki batzuk esaten diguten, jogur hauek dauzkate probiotiko pila bat, ez dakizen bat, ez? Badakizuen olakoa diren iragarkiak. Eta eduki behar dugu kontutan, jogurrak izan badituztela bakterioak, bakterioak hartzidura laktikoa egiten dute, eta horrekin esnea koagulatu egiten da eta jogurra sortzen da, eta hor ditugu bakterioak bizirik dauden. Baina gaur egun komertzializatzen diren jogur askotan, horiek ez daude. Zergatik, zebein hartzidura laktikoa gertatu dela, pasteurizatu egiten dira jogur horiek. Esterilizatu bezala egiten dira, bakteriak hil egiten dira, eta orduan kasu horretan jogura asko jan dezakezu, baina hor ez dira bakteriorik egongo eta ez dute inolako eragin edukiko mikrobiotan. Orduan hor ere kontutan eduki behar dugu, ze jogur mota hartu behar ditugun benetan, nahi baldin badugu, probiotiko horiek hartu eta eduki ditzazkegun arazoak buelta eman, ez? Eta hori izango litzateke pizkat gehiena. Badago ere
irakurri dudanagatik jogur batzuk esaten dutenak LK6 immunitas uste deitzen diotela, immunitas. Hori ez da, immunitas ez da existitzen, ez? LK6 da bakterioa, eta jogur horietan esaten dute, horrek laguntzen dizula sistema immunea hobetzen. Europako elikagaien segurtasunan agentziak esan zuen egia dela jogur horiek laguntzen dutela sistema immunea nolabait sendotzen, baina ez dakala zerikusirik LK6 horrekin. Baizik eta jogurretan bertan B6 vitamina dagoela eta B6 vitamina horrek laguntzen duela sistema immunea aktibatzen. Orduan ere hori iragarkiak ematen dituen deskribapenak ez dira egokiak. Gezur batean bizi gara. Hori dena da ez, baina. Hori da. Gaina, edari ospetsu baten iragarkian 3 pertsonai agertzen ziren, eta bat zen L, bestea zen K6, eta bestea zen Immunitas. Gaizki. Iruzurra. Gaur erikasi ditugu. Bai? 3 gauze garrantzitsu, eta esan duguna, lagunekin edo etxekoekin ondo geratzeko balio dezaketenak. Baina puntak hartu behar dituzute, bestela astu egiten duzue. Baina gero hau dena nola grabatuta geratzen den izortze, gero ja berriz ere entzungo dugu eta hartuko ditugu apunteak, gero jendearen aurrean ondo geratzeko. Izortze, aipatu dugu, ikasturteak guk bigarren kafea gazte honetan amaituko duela, izortze ere oporru sainean edo ze martxa izortze? Ondino ez, unibertsitatean ustaian nahiko hilabete gogorra daukagu, grado amaiereko lanen ebaluazioak ditugu, ikerketa proiektu askoren deialdiak irekitzen dira, izten dira, orduan, abuztura arte lanean jarraitu beharko dugu pixkat. Esango dizu, hemen ere batzuk ez garela oporretara joango oraindik, beraz, horrek kontsolatzeko edo balio baldin badu, balio beza. Izortze, 1000 esker, aurtengo ikasturtean, zientzia lekzio hauek guztiak emateagatik, asko ikasi dugu, plazer bat izan da, eta, irailetik aurrera ere gehiago ikasten jarraitzeko modua izaten dugun. Ederto, ongi, uda ona pasa. Eskerrik asko. Agur. Gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00, Iker Gurrutxagaren eskutik. Naiz irratia. Papi, papi, tienes algo que no tiene nadie. Cuando me miras la boca se me corta el aire. Se me corta el aire nei baita ere, ikusten dudanean irratsaio honetan zer gertatzen den. Hau da, ez dakit, asteartea da, baina izan zitekeen larun bata, haze parranda daukagun hementxe gure laborategian, bai asteartea da, bai 11 pasatxo, bai Maialen Tellabidek bere musika azterketa egin behar digu, beti bezala. Gaur badu hori egin, azterketa, Hoxe esan barruan, baino, Maialen Tellabidek ekarri du hemen profesora adjunta edo horrelako irakasle laguntza bat dela, Iruña estiz arkakuso gurean dela egun, no? Neskak? Egun non. A ber, hau da ikasturte amaierako oparia, Festa. Festa, ikasturte eskolako festa. Merendola. Merendola
Ekarri duzu, merendolarako... Gero jungo geha kroketa jatea? Eske, a ber, txotxoen, gauzak argitu behar ditugu. Iruño dio, ekarri duzu merendola, guk espadakigu etortzeko azaretela, nola ekin dugu. Intuitu behar duzu, Karo ez, guk ez genekien, baina txatean, bai. Hemen indiokerrek, ara, iritsi zarete, zer moduz bidaia, honek esan nahi du, bazekiela berak bidai bat zegoela egiteke. Nik uste dut, aurtengo udan, ondo bidean indiokerrekin egoteko naizela egun batean behintzat, eta entzungo dizkit. Hemen oso jator txatean, eta gero azpiti begira, nolako azpijokoak darabiltzkiten gure kolaboratzaile eta txateko lagunek. Oida, eskatasun gehixei ematen diguzuelako. Bai, ez bialdiz esan, Biok elkarrekin egingo duze zuri beltzezko teklak sekzioa. Nik danek parte hartzean nahiko nuke. Baina, bueno, gidoia pentsatzet ikusi dezuela, dala ez gidoi bat. Ados. Hori da. Bai, baina, zuek ezak ez dute zer, baina nik emendazkat, sortzi horri alde idatzita. Así que ezkezkatu lan egin da hola. Hori bai, behar zaituztet adi audioekin. Pentsatzet estekak eta ondo manejatuko dituzuela. Hau presioa, Juri. Jode, presioa. En fin, gustatuko litzaidake lehenengo abestia jarriko bagenu. Vale, txoin, baina hasiera ofiziala eman behar diogu sekzioari. Hau izan da, zuek agurtu behar zintuzegoen, hemen eta zu aipatu lagun ere hemen dagoela. Hemen lagun txakurra, hemen dago ez duzu ikusiko orain irudia, baina... Erdi, beti bezala. Geroxeago, bai, hau izan da, pixka bat jakiteko, entzuleari kontatzeko zerari izan hemen gertatzen. Baina orain bai, ofizialki, isildu egingo gara, sintonia jarriko dugu, eta hasiera emango diogu, Maialen Tellabideren sekzioari. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Hauxe, Maialenek eskatu digun lehenengo abestia, Loverboy. Honek badu azalpenik, Nor da? Nor da besten duena? Eske, ez du aurkezpenik behar. Freddie Mercury. Freddie Mercury, Farrok Bulsara, jaiotzi zena. Bere izena Farrok Bulsara da. Bai. Tanzanian jaio zan. Inoiz galdetzen dizuetenean, ez dautzen dezu Tanzaniako artista bat? Bai, Freddie Mercury. Nik asko pasaden udaran egon nintzen Tanzanian. Bai, ala. Eta ez daukate Farrok Bulsararen estatua bat? Ba, ez nuen ikusi egia esan. Joder, pues beharko luketeuki. Egongo da, nonbait. Egongo da. Ke fuerte. Bai, etzenekin, Eta, bueno, Queen taldeko abeslaria, pues 1970ko hamarkadatik aurrera, pues izugarri famatuak egin zidan, pues glam rock, pop rock, eta, bueno, orokorrian rocka egiten, ez dakit, ez dut nahi Queeni buruz gehi egiten, zedanok ezagutzen dugu Queen, ez dakit, pues jo que se, Somebody to Love, Bohemian Rhapsody, geixo, niri asko gustatzen zait Killer Queen, letra aparte oso fabulosoa dela, harmonikoki oso interesgarria da, baita ere, Show Must Go On, We Are the Champions, We Will Rock You, osea, tojitazos. Ni honintzan esnatzen It's a Kind of Magirekin, goizeko 6:30 laupa urtez. Eta etzenion azkartu abestiari? Pixkatere. Abestiari ez, iratzargailuari. Zuk bakizu horren batzutan izaten da... It's a kind of magic, hori goizeko 6:30. Osea, eguna tope ondo aztezu horrela. Eta normalian itzaltzen nun, one dream, Georgia itzaliten nun. Plan, egunon Freddy. One dream eta berriz lotara, Oida, bai. Ez, baina, niko lasten nun eguna. Osea, super ondo, tío, no sé. Osea, beste dozter gauza eukitzea baino, pues, Freddie Mercury, baina, bueno, no sé. Baina hori da nire asuntoa. Bueno, kontua da, nik gaur proposatu behar dizuedana da hori, badakigu nondik hasiko garen, hasiko gara Freddie Mercurytik. Baina hemendik aurrera jokutxo bat prestatuet. Bueno, ez da jokua, kizon kurroa eman ditonek, esan berda. Bueno.
nik esango dizuet, premisa txiki bat, eta esango dizuet, aukeratu bat edo bida, zuetako batek aukeratzen du, eta segun ze aukeratzen dezuten, bide bat hartuko dugu, edo beste bide bat hartuko dugu. Beraz, diseinatu duzu joku bat, manipulatuko dituzu zune duzun bidera eramateko, eta amaituko dugu, ezta? Ez, de hecho, esan behar dizut, daude, hartu ditzazkegu, beti bi bide hartu ditzazkegu, baina bide bat, dala partxisean harrapatzen zaitunean, besteak harrapatzen zaitunean, etxeko kasillara iriste zela berriz. Eta berriz hasi behar duzu, dago kasilla bat, hori gertatzen dana. Eta hogei kontatzen dira, aurrera? Ez, nik txapa luzeagoa emango nuke. Eta hori da zigor bat, baina bueno. Baina hori, kontatzen dizuet, Freddie Mercuryk izan zituen bi kolaborazio oso famatu. Bat edo bi, zein nahi dezute? Hoben adartzuk esatean hori, erantzun bestela sekoara. Bat, bi. Ole, venga, pues. Ez zuen hori espero. Ez, hartu dezute bide oso interesgarri bat. Daialen mikrofonora gerturatu bartera. Jarri 10. audioa, mesedez. Bale, txoin, itzegin bizitzaz momentu batean. Osea, joku hau izango da, rollo txikitako liburu hauek bezala. Libro juego hori da, bai, crea tu propia aventura. Bueno, orain euskeraz ere badaude. Bueno, niri iruditu zait pixkat, aukeratu, zure gelatik gozatzen zaizkizun 4 pertsona, eta zenbat ume, eta zenbat hiri, eta zenbat, eta orduan gero esango dizu, bueno, etorkizunean, ezkontuko zara Xabirekin, edukiko dituzu. Hori da super bigarren dela eso. Lehenago, bigarren dela eso ya eldugoa zara. Pues gogoratzen dut hori bigarren DBH. Vale, 10. jarriko dugu? 10. 10. jarriko dugu. Vale, Xabi Dimuxu eta Barcelonan. Yo akikayo bikakeru Kokro no izumi gawa kideru I feel the power of a stranger inside me, a force of magic surrounds me. This fountain within me is Ze auspera gauden entzuten. Wow. Itoko dela, irudi. Nik badakit hau zer den. Vale. Eta burura etortzen zait gauza bat. Hitz bakar bat da. Vale. Eta Juleni asko gustatuko zaido. A ver. Barcelona! Hori da. Barcelona! Hori da. Kontua, ez dut nahi izan Barcelona jarri, ze bestela segituan harrapatuko zenukete, eta orduan erabakiet jartzea la japonez, dala fantasia bat, osea, Freddie Mercury eta Montserrat Caballé, inglesez, italianoz, eta japonieraz abesten. Osea, ze geixo nazu bizitza hontan, eske benetan. Osea, entzuten egon danik, baina nola ez entzun hau lehenao, tio. Da super hortera, da disko osoa da mega hortera. Dena esaten hasita Montserrat Caballeren inglesa ere, ni isilik egoteko nago, baina justu, justukoa. Something strange inside. I see the rain. Osea, nik hemendik aurrera, zerbait gaizki jaten, osea, zerbait jan eta zerbait gaizki sentatzen detenean hori esango, eta eske, ai ama, benetan zeona. Bueno, pues, esango izuet, Montserrat Caballeren izen osoa, ze denean ez ditzaion kabitzen. Maria de Montserrat, Viviana Concepción, Caballé, Folk. Wow. Pentsatez, katalan ez da. Hori hain izen duzea, eta bigarna bizen egin motxa ez du. Bai, da. Bueno, konpensatzeko. Ez. Bueno, en fin. 1993an jaio zen Bartzelonan, eta 20. mendeak eman duen abeslari onenetakoa. De hecho, Maria Calasek, galdetzen ziotenean, nork ordezkatuko zaitu, nor izango da zure ondorengoa, Only Caballé, esatezun. Caballé bakarrik. Bueno, aipatuko dugu, Barcelona esan dugula, biok elkarrekin abestu zutelako. Lotura hori da. 92ko Joko Olimpikoen. Hori da. Ez, inkorrekto. Ez. 1988an Barcelona izeneko diska kaleratu zuten, baina eske Freddie Mercury 91an hil zen. Orduan 92an ezin zuten, osea, fisikoki. Nik beti identifikatu izan dut, entzuna neukan, 92ko jokoekin identifikatzen nuen hori. Bai, erabili zuten Barcelona bestia Joko Olimpikotako himno bestela. Hori izango zen orduan. Beste mito bat. Baina ez zuten elkarrekin abestu. De hecho, bagizute nun estrenatu zuten diskoa, ontzen bi estrenaldi bat, uste Barcelonan da bestea, Ibizako zea baten, diskoteka baten. Oso ondo.
Ku izan daiteke, Ku diskoteka, Klun, Kun, horako zerbait. Bueno, orain... Ku Donostin zegoen. Ku Hondarribian dago orain. Eta orain Hondarribian dago. Ibizati Donostira Hondarribira eta bukatuko du oren dainen. Kasu. Han estrenatutako diska. Iruditzen zaitu oso toki randoma Montserrat Caballé kolokatzeko. Oso esanet, Milaneko Ibiza oso leku apropesa da Montserrat Caballé kolokatzeko. Bai, bueno, egia. Eta Freddie Mercury. Montserrat Caballé ere. Hori da. Baina, bueno, guazen pixkatu ubikatzera. A ber, izugarrizko abeslari ona izan zen Montserrat Caballé, bere pianisimoengatik oso ezaguna eta famatua. Eta opera famatuenetan protagonista izan zen, ez dakit largo eta 8 papel protagonista izan zituen bere karreran zehar, da hori operetan bakarrik, gero gainontzeko dana dago. Eta fama mundiala handia eukizun, batez ere hori 70ko hamarkadatik aurrera, eta gauza kurioso bat, Montserrat Caballéneko familia humilean jaio zen, baina mezenazgoari esker izantzun ikasi eta bere karrera garatu. Hori bai, horrek etzion kontzientzia gehierik eman, ze 2012an, puede ser, Haziendak isun bat jarri zion, eta 6 hilabeteko kartzela zigorra onartu zuen. Ze, beak esan zuen youtuberrak bezala Andorran zeola enpadronatuta. Eta etzan egia da, orduan 1,5 milioi iskutatzen saiatu zen. Baina, dana ez dira argiak eta danak ez dira merituak. Horren, geiztegi puntu bat ere bada. Baina, bueno. En fin, kontua jarraitzen dugu. Norma, Fausto, Tosca, La Bohème, opera ezagun guztietan, bera egon da prota bezala, eta de hecho agor kasta diva aria hori da super ezaguna, baina bueno. Kontua, bi konexio bitxi ditu emakume honek, Goiuri, bat edo bi? Bat. Vale. Jarri 11. audioa, mesedez. Vale, banoa, a ber, mentxe DJ lanetan jarri gazu, eta ni naiz Ibizako Patxako eta gaurrare gutxiago. DJ-a, gaurrare gutxiago, egia da. Gaur pixka bat... Zapla, Nekatutan nago... Eskua zabal egin da, mendizu? Nekatutan nagoelako... Besterik ez... Ados, Montserrat Caballé ez zuten zuten, Zer ikusi daka abesti honek Montserrat Caballérekin ez da. Nik uste, agian aurrerago abestian zer jakingo nuke zea abesti den. Baina, abesti hau ditzen da Superstar. Eta da, Jesucristo Superstar musikaleko abestietako, bukanaldekoa. Lotura da, Montserrat Caballek eta Freddie Mercuryk 3 egun behar izan zituztela bizi berritzeko, Ibizan Barcelona estrainatu ostean, ez? Ez, baina bai da lotura, Barcelona diskoa grabatu zutenean, idazletako bat zen Tim Rice. Eta Tim Rice da Jesucristo Superstarren idazlea. Liricista. Ederro lotura. Benari gara, zaten dugun bezala, tripleak botatzen, batzu sartzen dira eta besteak kank aroa jo eta kanpora. Hortxe-hortxekoa, Hortxe-hortxekoa, Danak sartu iten dira gaur. Danak, osea... Hau, osea, zati hori zan justu ezagorena, bueno. Kontua, hemen dakat jarritan eren Unexpected Connection, baina, bueno... Tipo ingles honek, Tim Rice, hori Jesucristo Superstarren idazlea izan zen, eta disko hau da, ze klaro, musikala izan baino lehenago zen diskoa bat, eta zen album kontzeptuala, opera rock modu batera, noiz baiten investigatu berdet opera rock eta musikalan arteko desberdintasunak zeintzu dian, zestakat bat ere argi. Baina desberdinak dira, eta danok dakizkigu desberdintzen, baina ez dakit oso ondo zergatik. Datorren asterako. Ez, datorren asterako ze ez nator, zeia oporretan nago gaurtik aurrera. Ze ez dago bigarren kafea datorren astean. Denboraldia, ni oporretan nago gaurtik aurrera.
Osea, Doktore. jazta. Bai. Bueno, kontua. Jesusen eta Jesusen inguruko pertsonek, pues jo que sé, Maria Magdalena, hemen orain dator nere ateismoaren nabarmentzea, bale? Ez dut bat ere kontrolatzen asuntoa, baina bueno, kontua Judas Iskarioteren inguruan ere asko zentratzen dela asunto hau, eta batez ere iten duz norketa bat gertatutako guztiaren, allegedly, gertatutako guztiaren psikologian azterketa bat. Ados. 70ko hamarkada, hippiak, hor uzten dut asunto. Osea, esan nahet, dana irakurketa bat, eta da oso raro. Baina kontua da, entzuten, osea, niri itez eitena oso graziosoa da, Jesukristo eta gainontzeko danak soula abesten entzutea da, behaien Nazareteko mobideta zitzeitea soul estilora. Nazareteko mobidak. Eta, orduan, pues bueno, niri horrek iten dit, grazia, baina, kontua da, estrenatu zanetik 10 urtetara, $257 milioi batu zitun musikalak. Barkatu? Bai. Hasiera baten ez zuten egin nahi musikalik, baina gero egin zuten eta bere biziko arrakasta izan zuen. Eta Espainian Camilo Sextok, Sextok, barkatu, bere bersioa dauka, Australian ere badago, Ingalaterran ere badago, Mexikon ere badago, Jesucristo Superstar, osea, everywhere. Simpson darretan ere agertzen da kapitolo batean. Seguramente. Orduan, pues bueno. Kontua, hemendik aurrera, pade bat koinzidentzia kurioso daude. Bat edo bi, Julen. Bat. Vale. Hau gustatuko zaizuen ikuste. Jarri ezagun 12. Hau ja da azkena, por cierto, jarraitu nezake, baina... Nola azkena. Bestak ez ditugu entzungo. Hemen ja bukatzen da. Daukagu sekulako zerrenda, eta bestak ez ditugu. Baina nik aukeratu nahi dut. Pues ez dago gehiago. Vale, Julenek aukeratu du. Hasieran esan dizuedan bezala, hau zen manipulatutako gauza bat, bera nahi zuen lekuan amaitzeko. Ez, nik nahiagoko nuke bestetok batetik jugun izan bagina, baina bueno. Zer da, teia bide? Julen, zuk ez da ezagutzen hau? Edo Aritz, edo, zuk ere bai, Goiuri edo Iruñek. Ez que pegatzen dit gehiago Julenek ezagutzea, baina... Ja, ezagutzezkotan Julenek. Ez? Black Sabbath. Black Sabbath, Bloody Sabbath, da bestia entzuten nahi geana. Eta ze zer ikusiaka Black Sabbathek Jesucristo Superstarrekin? Azteko, hitz egiten daudela... Más o menos berdinan inguruan, baina beste kutxo batekin, gehiago igual... gizartean kritika bat, edo kritika politikoan inguruan di joana, baina amankomunean dutena da, bai disko hau eta Jesucristo Superstar 1973an kaleratu ziala. Eta hasi nintzen kuriositatez begiratzen, ze disko ateazian 73an, da flipatu ingo ezue, ze 20. mendeko diska garrantzitsuenetakoak kaleratu zian 73an, da etxo hemen apuntatu ditut 10, baina gehiago dira, hasten naiz. Billy Joel, Piano Man, diska hori kaleratu zen. Black Sabbathen, Bloody Sabbath. Pink Floyden, The Dark Side of the Moon. Hau, mundu guztiak eramaten duela kamiseta ez un disko bat entzun inoiz. Pues hori. Led Zeppelinen, House of the Holy, Herbie Hancocken, Headhunters, diskazo bat. Alice Coltrane, Lord of Lords, dala free jazz, jazz espiritualaren disko garrantzitsuenetako bat. Elton Johnen Goodbye Yellow Brick Road, da azaltzen da horra bestia Jenny and the Jets, temazo bat. Stevie Wonderren Inner Visions, dala nire de Stevie Wonderren diska gustokoena. Marvin Gaye-ren Let's Get It On, diska hori. Eta Mike Oldfielden Tubular Bells. Oso diska garrantzitsua baita ere. Mikel Zelaizar. Hori aspaldikoa da, hori ez da nerea, Kanpaitu bularrak, ez? Hori da, kanpaitu bularrak. Mikel Zelaizar, Michael Filen Tubular Bells, oso disko garrantzitsua, New Age, pixka bat musika experimentala, baina ez da garaikidea, ez da klasikoa, baina oso arraroa da, abesti bakoitzak ordu erdi irauten du, filmerako oso egokia, de hecho, ez dakit ze filmetan erabiltzen duten, beldurrezko filma baten erabiltzen duten, baina dakitena da,
Quentin Tarantino Kill Billen erabiltzen dula. Baita, hori badakit, baina ez dakit zein den lehenengo filma ateratzen dena. Ze abesti esan duzu? Tubular Bells diskako, pues ez dakit, eske lehenengo Tubular Bells no seke number 1, osea, da suite moduko bat, olako zerbait. Googleek esango digu. Baina badakit azaltzen dela filma baten, eta... Exorcista. Vale, pues hori, Exorcistan, vale. Eta Quentin Tarantinok erabiltzen du Kill Billen, baitare abesti hau. Abesti hau, zatitxo bat, 26 minutu irauten du. Tarantino ere azken egunetan. Bai. Ze pasatzen da Tarantinokin? Kantzalatu egin dugu. Bai, ze pasatu da? Ze pasatu da? Ez dakit, no menterau. Armada Israeldarrarekin edo argazki batzuetan eta animoak ematen, eta bai, supporting the Israel Forces. Forces. Serio? Bai. Jendea horrela dago, bai. Ez da pixkat rarua? Bai, egia esan aurrekoan Gaizka Izagirrek Twitterran ere jarri zuen penatuta zegoela eta en plan kostatzen ari zait edo pixutxu egiten ari zait, baina uste dut hemendik aurrera Tarantino kantzelatuta edo sekulako decepzioa Tarantiniorekin horrelako zerbait kontatzen zuen eta egia da pixka sentsazio orokorra hori dela. Bai, pues begira, zalantzanekan hau ekarri do Kill Billi buruz hitz egin aste honetan. Begira. Batena, hemen ezketena lotuta dago. Bakizun 1973ko diskoak aipatu dituzunean... Eta Cosmic Slope hitz egin nula aurrek urtean, barkatu. Eta beste bat oso garrantzitsua zuzizu. Mocedades 4. Edo, eres tu... Ai, bala, letxe. Diskoaren, kantaren diskoa bezala ezaguna. Garrantzitsua. Baina baita, baina besti hori gaur egunera iritsi da, naiz eta pixkat meme modura, baina iritsi da, eta komentatu dizkizueten disko hauek guztiak, dia ikonik. Bakoitza bere generoan da hori dana, baina benetan, markadatik aratago joan diazen diskoak dira, eta estilotik aratago joan diazenak. Eta kuriositatez, ez dut begiratu Queenek, 73an zein disko aterazun, baina euki behar du baten bat. Urtero ez dituzten aterako, ez? Pila bat eta zituzten egia da, baina agian 73an ez daukat, agian live bat, baina ez dakit, agian zuzenekoren bat, baina garaiontan bat zeuden muy glam rock. Queen, el álbum debut de Queen. Queenen lehenengo debuta, 1973ko uztailaren 13an. San Ferminetako resakak. Oida, bai. Pues, onaino, kuriositatez nahi bali maezu aldizkizuet komentatu beste zeintzean beste adarrak. Baina hola pixkat gainetik, pues, nekan David Bowie, nekan Georgie Ligeti, neukan Bill Evans, neukan Bela Bartok, baita ere zer gehiago honekan. Frankie Valli. Venga, Frankie Valli entzumo dugu. Frankie Valli, bai. Orain Inigok egingo luke hau. Askotan esaten dizut, ez daudenengatik ez aritzeko horrela ez dagoetelako defentsarako eskubideri. Baina, segurako kariñotik egindako zerbait, berak entzuten dituenean, abestia jartzen ditugunean, eta nota batzuk entzuten ditu, eta berak egiten du, bere bajoa jotzen hariko balitzu zela, eta aurpegiarekin irudikatzen du, musikari hori, eta orduan, horixe egin nahi izan dut, baina Inigorentzat maitasun osoz. Sakuraren tiranteak. Julen izan zara botxan, literal. Ja, bai, kasama defendatzen, tío. Kasama defendatzen, nahi ama. Bueno, pues Frankie Valli, nahi bali matzeko atzeraka joateko, Gris musikaleko abestia da hau. Gris musikaleko abestia hau, nahiz eta Frankie Vallik abestuzun, Barry Gibbek komposatu zuen. Barry Gibb dela Bee Gees taldeko partaidetako garrantzitsuenetako bat, eta Bee Gees izan zela David Bowieren influentzia garrantzitsuenetako bat, eta David Bowie Freddie Mercurykin Under Pressure grabatu zuen. Oida, kate osoa. Horagarri. Bai, pues oiz ezan. Eta, bakizu ardan honena. Dazkatela ezak izan bat gauza urrengo denboraldian nahi baldin badezute garatzeko. Perfecto. Gaur garatu ez ditudanak. Perfecto. Ez dizugu agur esango, ze hemen geratuko zara, baina bai zure sekzioari agur esan behar diogula, ze
Dakizuen bezala, ostiralean bosgarren denboraldia amaituko da, oporrak hartuko ditugu, eta maialenekin, egongo gara, ikasturtearen bueltan, ze orain, udara nahi dugu. Bai, ez dizkizutu dako txeko lanak bidaliko, mas aia de, entzun... Bidali, ez ditu bingo. Musika ezingo dezu entzun? Bai. Pentagrametan idazten, eta... Ez, ni irakasle guaia naiz, de hecho, etzai gustatzen nire txeko lanak bidaltzea udarako. Udan ez dira txeko lanakin behar. Oso ados, zure... Airazpen hauekin eta honekin boro bilduko dugu sekzioa. Eskerrik asko Maialen Teiabide, Juan Urrutira. Ez. Eta musika entzun. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Esan bezala gaur segulako sorpresa izan dugu eta Iruñe gurean da, Arkakuso gurean da eta gu oso pozik gaude, behingoagatik aurrez aurre egingo dugulako bere sekzioa eta ez bideodei bidez eta orduan ez dio buia egingo mikrofonoari edo hori uste dugu eta bereziki pozik gaude gero kroketa jatera joango garelako, baino egunon Arkakuso? Egunon, zer moduz? Balago pixkat urduri. Urduri zaude? Zegit. Zeba? Zero, agian txakur bat daukazulako bueltaka zure... Ez, bale. Urduri zaude hemen gure estudioan zaudelako ez da lehenengo aldia. Ez, baina azkeneko denboraldi honetako azkenekoa izango denez. Gauza bat esan berde, ni natorren bakoitzen urdurin natorren. Eta astero nator. Lehen esan dit, aipatu behar. Zergatik? Ez dakit, gustatu ez zait, urduri jartzen naiz. Ez que, daude urduritasunak eta urduritasunak. Bai. Daude urduritasunak en plan emozioaren gatik, eta bestea urduritasuna agian zerbait kontrolatzen ez duzunean, azterketa batetara joaten zarenean, eta pentsatzen duzun, nik zer egiten dut hemen. Baina oso ezberdina dira urduritasun horiek. Hemen kontua da, guk saio hasieran aipatu dugula, Arkakuso zetorrela monjeta hitz egitera, berak gidoian sorpresa idatzi duelako, eta orduan pentsatu dut nik, agian beloradoko monja hauen inguruan arituko da edo zerbait, eta aipatu dugu, agian Iruñek erabaki duela ez egitea azterketa gehiago eta monja sartzea, edo horrelako bait, orain konturatu naiz, sorpresa horrek ez ziola referentzia egiten unibertso katolikoari baizik eta sorpresa honi, hemen zaudela. Beraz, Arkakuso, ez daukagu ideiarik, zeren inguruan hitz egingo duzun? Bueno, nik uste dut ere aipatzekoa dela, askotan esan dela ez dudala gidoirik, gaurkoan bidali dut gidoia bi irudirekin. Bai. Eta horregatik konfusioa, zela monja bat gartzelako barroten atzean, eta zen pixkat sorpresaren gatik, baina pixkat despistatzeko, eta bigarrena San Ferminen irudi bat, baina San Ferminei heldu aurretikan badut beste sorpresa bat, egingo dugu unboxing bat eta asmatu beharko duzu ez zer den. Unboxing hemen zuzenean, unboxingak dira, ezagutzen ez duenarentzat. Unpoltxin, poltsa bat dauka Arkakusok, eta poltsatik gauzak aterako ditu, adibidez orain urboteia bat atera du, ez dakit honek unpoltxinaren parte dan ala ez, baino... eske kontua da, betidanik izan dela nire eskolako motxila, nire poltsoa bestela, Doraemonen
poltsikoa bezalakoa, eske aurrekoan gogorarazi zidaten hori nire ikaskide hori batzuk. Eta, bueno, justo oraintxe bertan badut hemen dena. Baina, garrantzitsuena da, ez da orain aterako dana, baizik eta hemen dagoena. Orduan, hasiko naiz deskribatzen, bale? Bueno, poltsa baten barruan dago, bale? Ez dakit entzuten duzuen. Bai. Kara entzuten da. Asmatu berko duzuek, eta txatean zuzenean jarraitzen ari direnak ere. Eta, bueno, entzuten ari baldin bazaudete, eta mezu bat bidali nahi baldin baduzu ere. Hoi gidoi kurratua esaten dute hemendik. Eta bide batez etxeko lanak Maialen Tellabiderentzat. Ea behingoagatik entzun duzun Walk of the Earth. Ez. Vale, udarako. Baina dazkaten diska zerrenda entzuteko ez da normala ere. Baina bai, pendiente, eske gauza asko dazkat pendiente. Eske uda hontan gainera nere asmoa ez da musika berria entzutea, baizik eta gustatzen zaiten musika jotzen ikastea. Orduan, pues ez dakit aprobetxatuko deten zerbait berria entzuteko. Bale, jakin dezazun, iraian ziurrenik berri eta ingo dizutela. Bai, goazen poltsinarekin. Kuadernoan apuntatuko deten bueno, badut hemen kutxa bat. Bale. Badaude hitzak, letrak. Ados? Bago izen bat. Guk asmatu behar dugu? Bai. Ez, zea, Jose Barik. Bale, ez, bale. Gero, irudia hola pixkat, nola da. Ez da oso argi ikusten, baina antzematen da dela herri edo hiri baten zati baten irudia. Eta irekiko dut ikusteko zer dagoen barruan. Eta deskribatuko dizuet. Ados? Vale. Sentitzen naiz pixkat David Broncanoren La Resistencia saioan egiten zuten begiratzea kutxa baten barruan zertzegoen eta sinatu behar zuten kontratu bat esanez, ez zutela sekula kontatuko zer ikusi zuten edo bestela 50.000 euro ordaindu bertzizkioten La Resistencia programari. Hemen ez diguzu kalte ordaini jarriko, ez? Ados, bale, ados. Bale, esai guzu. Hemen dagoena kolore ezberdinetakoa da, testura ezberdinetakoa. Ados, kolore ezberdinak, testura ezberdinak. Koloreak hola antzemate badago marroi graduazioa. Badago hori, bueno, eski ez da okrea ez da, baina habla sutila. Ez dira kolore biziak, ez gara hitz egiten... Bueno, batzuk bai. Batzuk bai, ados. Badaude, 15 unitate, gutxi gora bera. Ados. Eta... Bomboiak. Ez. Baina... zerbait badago, ez? Bai, eta bueno, esan beharra daukat, bero zaudela. Badakit zer den, eta da, zure hizkuntzan eta nire hizkuntzan naiz eta hizkuntza bera den, desberdin esaten ditugu. Bai, hori da. Julen, badakizu? Normalean, akaso, handiak jaten dituzue, baina Iruñean baditugu batzuk, joder, txikitikoak direnak. Ni galduta nago, Ni ere bai. Adibidez, esan dezakegu Beatriz izeneko emakume bati gustatzen zaizkiola? Bai. Adibidez. Eta Julen galduta zeharo. Akaso, Martin Berasategiri ere gustatu alzaio. Martin Berasategiri soilik gauza onak gustatzen zaizkio, Bai. Ez, Julen. Ez, eta egun guzti hor laritutaren naiz eroiriko, beraz... Zer esaten du Martin Berasategik, plan? Garrote. Vale, eta orduan? Vale, efemeride bat daukat gaur. Ez saiatu. A ber, baina entzuleari agian interesgarria egingo zaio. Ze lehen irakurri dut, gaurko egunez, non dago? Hemen 1983an, deusestatu zutela metodo baten erabilera, eta metodo hori da garrote bil. Gaurko egunez, desegintzan garrote bila. Eta garrotea, Martin Berasategi, eta txikitikoak? Garrotikoak. Zer dira garrotikoak? Garrotikoak? Delizia, txaman, loida delikate. Probatu. Oso goxoak daude. Ez duzu inoiz probatu Iruñeko garrotikoak. A ber, da, guk napolitana deitzen dioguna. Baina, biguna o txokolateria jo dakate, Eta review. Dia, super goxoak.
Horiekin azte zera pipak jatia bezala. Ordu bat eta 58 minutu damakizkigu hemen irratian hitz eta pitz. Orain arte Inigo ez da azaldu, eta bapatean kamaran garrotikoak azaldu direnean, txatean, i_baja Asensio Elurbide idazten hasi da. Ikusten dut bai, zer interesatzen zaion Inigori. Korrokoia jatea hor da nubion. Zer bai, Helen? Korrokoia jatea hor da nubion. Hemen ontze dira. Bueno, anpoltxinarekin hasi gara, eta orain taste test bat egiten ari gara. Eharrak, bai. Free tasting hau, a ber. Zer? Minimo, 9 bat eman behar diot. Bai. Nola itzen da? Garrotikos. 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 Ez nuen inoiz entzun, Ze bizkaitarra zaren, Bai, no? Bizkaitarra zaten da, napolitana. Napolitana. De hecho, desberdina dira, ez? Aipatu beharra daukat Bilbon, hainbeste nafar joaten garela ikastera, eskatzen baduzu hainbat lekutan, garrote badakit. Ja, badakit ez da. Bai, Bai. Bale. Pues ez dut inoiz ikusi Bilbon, hain txikia dira, baina zeona dagoen, Bai, da, bigunago bezala da txokolate gehiago daka. Bai, eta badaude ere txokolate txuriarekin, kabila, Eta ekarri nahi nituen ere badago niri gustatzen zaizkianak, Garrotikoak dira Beatrizekoak, onak, eta gero pastak niri adibidez gustatzen zaizkit Laianakoak. Dagoela ere hortikan gertu, baina itxita zeon, justo pasan nahi zen. Eta pixkat agurtzeko lehen aipatu dugu merendola, bueno. Bai, eta Iruña non dago? Non dago hori? Laiana? Bai. Udaletxe plazan. Bai. Ez dakigu nontzako. Bai, Udaletxe plazan badago Udaletxearen eraikinetik aurrean, olako pasabide bat Gaztelu plazara pasatzeko. Jakoba? Ez, osea da kaletxo bat, bale. baina eta dago hor, pastas Laiana. Eta bestea, Kuria kalean, katedralara. Egia zen, Iruñako edozein gozotegi... Nongo? Iruñeko edozein gozotegi, oso gozotegi honak dira orokorrian. Bai. Osea, nik ezin detela glutenik jan Davidana, sufritu iten dut, pila bat. Baina badago adibidez gluten gabeko bat, bueno, etortze zaitenean esango izut, baina lezkairu, Milagrosa eta lezkairu tarte hortan. Nola da? Bueno, berdin dio, ez zait etorriko hain izena. Baina glutenik jan ezin dezuen entzat, hor Iruñan badago obradore bat, mundiala, dana artesanal, da masa madre, eta guztau danak, super goxak. De masa. Eta super garestia baita ere, dana esan bertan. Baina, de masa, oida. Bale, San Ferminetan resaka, justo gaua amituta gero joango gara. Begira, justo San Ferminetan, gauean, pentsatzen egon naiz irekita egongo den. Badakit Laianakoak oporrak hartzen dituztela, baina San Ferminetan bai egin daitekeena da, goizean goiz, Maino eta kalera dagoela ere hori inguruan, joan txurroak hartzera. Ze badago txurreria bat betikoa, eta beti San Ferminetan irekitzen dute, gero urtean zehar pare bat alditan, baina topera ibiltzen dira. Oso tipikoa da, no? Txurroena San Ferminetan ez da tipikoa. Hori edo ja, Juan, gozaltzera zuzenean, en plan plato kombinau. Ze goxoa baita ere. Ze ondo, iruditzen zait zoragarri ikasturtea amaitzeko, benetan sentsazio hau, eskolara itzultzaren sentsazio hau, merendola egitarena azkeneko astean. Nei bakizu ezerk emateiten uda, eguzkitako kreman usaia. Delialen usaia. Eta aftersanarena? Eta aftersanarena. Horrek ja, eramate zaitu... Hori usaindu eta automatikoki niretzat uda da, jazta. Ze arazo daukazu aftersanarekin? Guretzako beti aftersun izan dela. Aftersuna. Bote urdina. Bueno, urdin berdea. Txuria da. Pues nerea berde urdina zen. Agua maria. Urdin iluna. Ez, txuria da. Txuria letra berdeekin. Hoi da, txuria letra berdeekin. Ezagunena, krema asko... Claro, es que markaren arabera. Nik delial esango nuke. Es que menak azet nibean baitare. Nibearen da argia. Iluna da krema... Bueno, baina ezagunena da txuria eta tapa urdina. Bai, bueno,
publizitate egiten ari gara, eta ez digute ordaindu. Beraz... Bueno, baina dozen kasutan bota, ze bestela gero azalan kantzerrat oidan. Hori da, aftersana... Bota eta, dozen kasutan. Txuria da, esaten du, Iñigo Asensio Elurbidek. Iñigo? Puistarri bat zuretzako. Orain bai. Lehen, sekulakoak eman dizkiozue, eta orain zure aldatera delako. Sekulakoak ez dizkiogu eman. Bai. Ez hau hemen, Iñigo, ez hau hemen... Botxan... Aikin sartu dituk. Tanekin ebe bide batez. Iñigo zeharo triste egongo da ez duelako kroketa festa egingo gurekin. Ez da garrotiko festa. Lehen, aipatu duzu txurroena, garrotikoak, baina txurroena, eta ekarri dut hemen zerrenda bat, San Ferminetaz hitz egiteko, pixkat nire mastak, nire gustatzen zaizkidanak. Niretzako oso garrantzitsua da, San Ferminak ulertzeko modua azaltzerakoan, San Ferminak beti lotu izan direla zezenekin, zezenketekin, entzierroekin, baina niretzat dira momentikoak. Eta momentikoak dira batzuk planifikatuta eta egitaraua baten barruan daudenak, baina beste batzuk dira espero gabe gertatzen direnak. Espero gabe gertatu daitezkeen horiek dira, aspaldi ikusten ez duzun lagun batekin elkartzea, luzatzen diren bermutak, eta antzerakoak edo adibidez, gero ikusiko duzuen bat niretzat dena bereziena. Baina, lehenengo momentikoa da 6ko amaiketakoa. Osea, niretzat da egun horretako onena. Osea, flipantea. Eguneko gauzarik onena. Osea, txupinazoaz gain edo? Ez que txupinazoa dago beste maila batean. Bai. Eta elkartza lagunekin, bereziki egiten antolatzen baldin badugu gure artean, batek eramatea urdaiazpikoa tomatearekin, beste batek eramatea juarrieroa, beste batek sagardo, dena. Orduan, eski zaude urduri, oraindik ez daukazu zapia lepoan, ze 12 arte ezin da lepoan jarri, orduan eskumuturrean eramaten dugu. Eta ordena jate duzue, udaletxe plazan? Ez. Udaletxe plazan ezin da inoregon, usten dute, ez kaleetan. Edo norbaiten etxean, baina askotan ohitura dago mailak eta horrela jistea kalera, eta orduan ikusten dira irudi superpolitak, mailak, jendez beteta. Eta horrekin batera, esan dut beste maila batean dagoela, txupinazoa. Ze, zauden lekuan zaudela, nik bizi izan dut uztailaren 6 bat, el rasillo urtegian, kanpaldi batean nengoelako, eta geunden hor uretan, en plan, patin hauek pedaletan doazela, eta 12etan bota ginen beste bat, eta biok, egiten gora San Fermin eta bota ginen arroparekit. Eta beste bat Atenasen hor Akropolian. Osea, zauden... Anetzineten bota, ez da? Zauden lekuan zaudela, ospatu herrikoa. Da, gainera jartzen zara oso urduri, ni emozionatzen naiz eta dena. Eta gainera horten dugunako kidek botako dute txupinazoa. Eta, aipatu dizuet, niretzat badagoela planifikatzen ez duzun momentiko bat, eta hori da, erraldoi eta buru handiak nahi gabe topatzen dituzunean kaletik. Eta niretzat hori fantasia da. Ni hori guztea, iruditzen zait, joaten direla txikiak, baina joaten garenak gehiago. Horra gara aurrak. Eta nik aipatu beharra daukat, nire ama oso PTV dela. Baina PTV ongi. PTV da de Pamplona de toda la vida. Eta orduan, ni txikitan paseatzen joaten ginean siletarekin erakusten zidan ze kale zen, en plan, hau da ezakit ze kalea, hau da ezakit ze kalea. Hilabete eta erdi baino gutxiago nituenean, klaro, ni maiatzaren 22koa naiz, San Fermin horietan bere erraldoia aurkeztu zidan. Hola, ni besotan nengoela. Spoiler, ez da nire erraldoia beste bat da. Eta asko gustatzen zait nola ugaritu den ere txikienen artean, erraldoietara joateko. Joera hori. Pixkat, nahiko
borde batetara eramaten da, baina, bueno, esan beharra daukat, hor, adibidez, nire langusu txikia orain, hasi dela erraldoiak dantzatzen, eta Iturramako eta Donibaneko erraldoi txikiak dantzatzen dituen onenetakoa da. Niri sekulako kontzeptu interesgarri iruditzen zaitze erraldoien erakargarritasuna da erraldoiak direla. Bai. Eta oso altuak direla eta txundituta geratzen zarela zerura begira Nola erraldoiak dantzatzen ikusteko, duten. ez? Eta orain, hemen gure inguruan behintzat oso ospetsu egin dira panpin txikiak erraldoien itxurakoak eta panpinekin ikusten ditut umean jolasten eta oso polotia iruditzen zait, baina pentsatzen dut. Baina da pixkat kontzeptua zapuztea, ez? Hau da, figura honen ikusgarritasuna da erraldoia dela, ez zure eskuan sartzen dela. Sekulako grazia egiten dit. Gogoan dut txikitan erakusten zitzutenean azpikoa, en plan, binga, sartu. Sekretu bat zen hori, Eta adibidez niretzat oso momentu berezia da, adibidez ni gustatuko litzaidak eta hemendikan uzten dut noizbait txupinazoaren egunean eta orduan pues, udaletxean egotea eta udaletxean bizitzea, baina egin zaitez alkate. Aukera izan nuen Ezkorik ez du esan. erraldoi eta buru handien despedida udaletxe plazan egiten dela uztailaren 14ean bertatik ikusteko eta niretzat izan zen superberezia, osea, malkoak erortzen zitzaizkidan, osea, real. Osa, zube bai zara pizkat PTV, ez da? Bai, bueno, nik esaten nian txikitan nire amari nintzela BTV. De Barainain de toda la vida. Eta bide batez, probesten dut Sanfermin eta hitz egiten ari banaiz ere, asteazken honetan, bihar hasten direla Nafarroko herri honenaren jaiak, hau da, Barainaingo jaiak, asteazkenetik igandera. Eta larun batean, Burlatan, Luma Travesti Fest. Zoragarri, proposamen horrekin, agur esan behar diogu Iruña Pakari, hemen Arkakusori, Maialeni, eta lagun hor dagoela, eta agur esan behar diogu entzuleari, ze eguerdiko 12 gainean ditugu kroketa, jateragoaz, agur! Keep calm and bigarren kafea.